orokorrekoa izateari usteko. Eta argazkian, deiak ekarri dituen berdinak ekarri ditu. Diario de Notiziasek zera dio, Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiek merituen dekretuaren 2 artikulu baliogobetu dituela euskararen balorazioa mugatzeagatik. Euskararen ezagutzak ez du ingelesaren, frantsesaren eta alemanaren balorazio bera jasotzen. Eta hedabide honek ere guk geuk garan ekarri dugun argazki berdina dakar. Palestinar talde bat agertzen da akordioa ospatzen Gazako zerrendako Nuseirat errefuxiatu eremuan. Eta Diario de Navarraren titularra ere gai berberaren ingurukoa da. Israelek eta Hamasek itxaropenari atea irekiko dion bake akordioa sinatu dutela. Suetena gaur gauean sartuko da indarrean Gazan. Berdina dira gaurkoan El Correoren 2 azalak. Argazkietan deiak eta Notiziasek egunkari hauek egin duten estilora 2 argazki, bata Gazakoa eta beste Israelgoa, biak ala biak Suetena ospatzen. Titularra hauxe da, 78.000 bizitzak ostatu den bakea. Eta amaitzeko El Diario Baskon ere argazkia da nagusi, ume palestinar talde bat agertzen da Nuseireteko kanpamenduan pozpozik. Titularrak Euskal Herrira gakartza, Bilduk salatu du bidegi auzian deliturik egon ez zela ebatzi duela justiziak 3. aldiz. Eta goizeko 7:38 minutu direlarik, konaino gaurko azalen errepasoa. Informazioaren aria, Naiz Irratian. Parte hartu Naiz Irratian. Bidali zure hautsmezuak 644-632-944 zenbakira. Piztu Irratia. Naiz Irratia. Naiz hau esateko gai, kanpoan deno gure zai, mila bidere esan nizun, hemen ez da ezer orain. Eta ala ere saiatzen naiz, etorkizuna gure zai, eta gure txai. Begietan ikusi detegia, berriz diltzatuta hemen erbia, baina hori ezin gure zoria.
harrapatu gaitu euriak, atertuko du egunen batian, hau da oroitu nahi dudan guztia. Berriz harrapatu gaitu euria, atertuko du egunen batian, hau da oroitu nahi dudan guztia. Orain ezin da egin
hope I remember what I've done, where I've been. 'Cause I am my mistakes, my heartache and sin. If there's a heaven, will they let me in? And if there's a reason for all of this pain, I hope that it might mean redemption one day. 'Cause truly there just might be nothing to say. There ain't a reason for all of this pain. So we lay on the lawn till the end of the song, and wait for the stars to fall down one by one. When I'm next to you, feels like nothing is wrong. Everything will be okay, even if it's not. If the great fires come and wipe us away, I hope something beautiful grows in our place. If we're just the fallen that comes before grace, maybe we all end up losing one way. So we lay on the lawn till the end of the song, wait for the stars to fall down one by one. Oh, when I'm next to you, feels like nothing is wrong. Everything will be okay, even if it's if there's a heaven, will I go through hell to tell you I love you, my love, all is well? Will I still be bashful and shy as a shell? If there's a heaven, will I still rebel? So we lay on the lawn till the end of the song, and wait for the stars to fall down one by one. When I'm next to you, feels like nothing is wrong. Everything will be okay, even if it's not. Even if it's not. Even if it's not. Naiz irratia. Aulen kontra izeneko kantu Haulen horrekin. kontrola. Kontrola barkatu. Ba, ze, esan duen zuela Iker.
Hasi zara? Aspaldi ez nuela esaldi hori entzuten. Pertsona ona naiz. Endabiziko kantu honetan, ez, haulen kontrol honetan, bueno, entzuten da gitarran flangerrazo bat. Facerra. Facerra da? Bai, ez duzu ondo egin zure lana. Bera gustatzen zait. Hemen ikasi egiten dugu. Zein da flangerraren eta facerraren arteko desberdintasuna? Nik facerra dutela. Oso antzekoa. Bai, efektu antzekoa dire, baina, bai, ez dakit zehazki zein den. Bai, ze badut inguruan lagun frikiren bat, Xabiron izena duena. Ordunen ere, jotze duna, tarteka. Tardezka, ordunen jot, bai, monok ezin duenean Xabino etortzen da. Eta berak esango, erantzungo lizuke zer den, baina nik. Bestela YouTubeen, Ego Amerikarren batek ziur nago erantzuna dakala horretarako. Sajonegiak dira Euskal Entzule medioa ulertzeko. Orduan, bueno, jarri lerropare bat eta listo. Medioak. Ez da... Ergatiboa. Egia da. Bai, barkatu. Jode, ez dut Euskarako... Gauza bat aitortu behar. Oso ona. Gauza bat aitortu behar. Claro, Bizkaian izan nintzen bizitzen eta orduan horrek eragin. Gauza bat aitortuko ez dut. Iaz, Gazteako C2 maila eskuratu nuen eta... Gazteako? Gazteleakoa. Gaztelerako. Gazteako. Gazteako C2 maila eskuratu nuen eta euskarakoa ez. Hortaz, oaingoz, euskarakoa lortu arte, puto español de mierda. Ados. Naiz irratian hitz egiteko entzun egiten dugu. Sentitzen da hemen, hainbat zuaitzen artean non nagoen. Kresala eta ura baino lehen, usaintzen dotarea eguzkiz pize. Euna bukatzen tamosten, hartu dut nire harima jardina zanesten. Eaz badostien apurtzen, arnazketa bakoitzean desaeltzen. Eta banoa, itxas mugetara, kaioen artean, zoriontzu izan gineneko, azken sekretura. Oiu egitea, dena erreza zela pentsatzen genuenean. Itxas mugetara, kaioen artean, zoriontzu izan gineneko, azken sekretura. Oiu egitea, dena erreza zela pentsatzen genuenean. Portuko azken barkuak lurra hartzen. Ea noiz ikasiko duten, bukaera bat dagoela honegaz amaitzen. Eta banoa, itxas mugetara, kaioen artean, zoriontzu izan gineneko, azken sekretura. Oiu egitea, dena erreza zela pentsatzen genuenean. Itxas mugetara, kaioen artean, zoriontzu izan gineneko, azken sekretura. Oiu egitea, dena erreza zela pentsatzen genuenean. Etxan da hortxira begira, ebatu nire eskua ondartza gorrian. Bia
behar esnatzerakoan moratu gaur dana posible dala. Argia itzali da, mugikorrek argiztatzen duten mundu iluntzakar honetan 2030ko agendan independentzia borrokatu behar. Ez gaituzte maite, ez gaituzte maite, ez gaituzte maite, ez gaituzte maite. Lemoniz azkenean ireki zuten Fukushima berrian bihurtuta Kantaur itxaso arrainik gabe Eta txipileiak iruzko begiez josita Mondragon kooperatiba txinatarrak erosi zuten Kafi Israelek bereganatu zuen Lege egin zu Espainiako presidenteak Berlineko haina hor marraldoia egin zuen Bakongarenako kubetan Euskal Herriko inor Espainiara pasa ez edik. Naiz irratia. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira ongi etorri naiz irratira. Hamas eta Israelen arteko akordia iragarri eta 24 ordutara Israelgo gobernuak su-etena onartu du. Luze joan dira Netanyahuren segurtasun kabinetearen eta gobernuaren bilerak. Salua Badiola, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleok, Netanyahuk helburu belikorik garrantzitsuenetako bat hilikala bizirik dauden baituak itzultzea dela baieztatu du. The central one of these war aims is to return the hostages, all of the hostages, the living and the dead. Eskerrak eman dizkio ere Donald Trumpi alboan Steve Witkoff eta Jared Kushner zeuzkala. Azken honek balioan jarri du Israelgo indar armatuek burutu duten sarraskia. But I really want to say that this all would not have been possible without the bravery of the IDF and the soldiers, what they've accomplished not just in Gaza.
Negoziaketez jakitun diren iturriek naizi baieztatu diote, su-eten akordia benetako aurrera pauso dela eta hau ospatzeak merezi duela. Bereziki, baituak askatuko direlako eta aldi berean bi aldeentzako garaipena izango delako, Hamasentzat errekonozimendu ere izango dela helarazi dute, eta orain hurrengo erronka nagusietako bat laguntza humanitaria izango da. Peseren haserreak beste kapitulu bat dauka, Eneko Anduezak Aitor Estebanekin duen sintonia falta nabarmendu du eta Jose Ignacio Asensio kaltegarritzat ikusten du Maria Ubarretxenak Pasaiako portua kudeatzeko egin duen eskaera. Maria Ubarretxena autogobernu sailburuak Pasaiako portua Espainiar gobernuaren kontrolpeku izateari uztea eskatu du. Horretarako bertan bera utzi beharko litzateke interes orokorreko portu gisa duen izendapena. Pasaiako portua bai Jaurlaritzarentzako eta bai Gipuzkoarentzako oso portu estrategikoa da. Eta guk portu hori indartu egin nahi dugu eta indartu egin behar dugu. Eskaera honek kritika sortu du Jose Ignacio Asensiorengan. Gipuzkoako PSeko idazkari nagusiak sare sozialetan iragarri du eskuordetzeak eraginak izango dituela portuaren lehiakortasun ekonomikoan. Zer dela eta arriskuan Pasaia jartzen den eta ez Bilbo galdegin du. Unaiko ez, eta Eneko Anduezak EAJarekin duen harremana bisitzen jarraitzen du. Jeltzalei beste ibilbide bat egitea gotzi die. En esta cuestión no ha habido ningún disenso pactado. Nosotros desde un principio hemos dicho que no íbamos a participar de esto y han sido otros los que han decidido romper con el consenso que habíamos alcanzado hace apenas año y medio. Eta 11 urteren ostean Fernando Grande Marlaskak bere ibilbideko elkarrizketarik deserosoenetakoa izan zen oraitarazi du. ETBen Alberto Pradilla garako kazetariak ikertu gabe utzi zituen tortura kasuak oraitarazi zizkion eta elkarrizketara nolatan joan zen galdetu dio bere buruari egungo barne ministro espainiarrak. Atzera ingo dugu 11 urte. Le llegó a usted a su mesa el 2 de marzo de 2011. Pero me vamos a juzgar a mí. Este informe aquí pone que Beatriz Etxeberria había sufrido golpes, le habían hecho la bolsa, le habían... Gaur egun, Fernando Grande Marlaskak aitortu du ea nolatan joan zen elkarrizketa hartara. Habiendo transcurrido 3 años del cese definitivo de la violencia de ETA, que ya iba a ir por otro derrotero. Por una parte, mientras estaba en la entrevista, decía, ¿quién me habrá mandado venir aquí hoy? Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazerarik? Aparteko arazorik ez errepidetan Pegi. Ados, eguraldiaren nondik norakoak, Iker Ibarguluzeak emango izkigu segituan, baina aukera baldin baduzue, fijatu, zer nolako ilun daukagun gaur zerua, astebetean nola murriztu den, eguzki orduan nolatan atzeratu den, eguzkia azkorriaren momentu hori, fijatu horretan ere, dagoeneko goizeko 8:05 direla, iaia, eta oraindikan ilun daukagu zeru, esan dakoa. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Egonkortzera egingo du eguraldiak ostiral honetan. Goizan oraindik hodei asko agertuko da zeruan, hodei hauek beti ere trinkoagoak izango dira Kantauriar isurialdean, eta bertan oraindik goizean zehar tarteka euri txiki pixka bat izango da, bereziki mendi inguruetan eta lurraldearen mendebaldean, hau da Bizkaian eta Araba iparraldean. Hego isurialdean aldiz, hodei askorekin hasiko da eguna, baina goizean zehar pixkanaka ostarteak nagusitzen joango dira eta eguerdi alderako eguraldi polita geratuko da. Arratsaldean Kantauriar isurialdean bertan ere ostarteak irikiko dira, baina zerua ez da guztiz garbi geratuko. Ego isurialdean aldiz eguraldi eguzkitsua nagusituko da egunaren bigarren zatian. Iparraizeak joko du, tarteka bizi, bereziki arratsaldean eta lurraldearen hegoaldean. Temperatura minimoak eta maksimoak antzeko baloreetan jarraituko dute. Minimoak 10 eta 17 gradu bitartean arrendituko dira. Maksimoak Kantauriar isurialdean 18 eta 20 gradu bitartean, eta ego isurian 17 eta 23 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean eta altu samar dauden lekuetan emango dira. Altuenak aldiz, Erriberan. Larraitzotazo, Joarra Izpurua teknikan, urriak 10 da, ostirala. Informazioaren aria. Hamas eta Israelen arteko akorde iragarri eta 24 ordutara Israelgo gobernuak su-etena onartu du. Luze joan dira Netanyahuren segurtasun kabinetearen eta gobernuaren bilerak. Israelgo lehen ministroaren bulegoak isa sare sozialean iragarri du gobernuak baitu guztiak askatzeko bide horria adostu duela. Bere partetik Netanyahuk esan du akordioa garrantzi handiko jazoera dela.
And the central one of these war aims is to return the hostages, all of the hostages, the living and the dead. And we're about to achieve that goal. We couldn't have achieved it without the extraordinary help of President Trump and his team. Helburu belikorik garrantzitsuenetako bat hilik ala bizirik dauden bahituak itzultzea dela baieztatu du. Eskerrak eman dizkio ere Donald Trumpi, alboan Steve Witkoff eta Jared Kushner zeuzkala. Azken honek balioan jarri du Israelgo indar armatuak burutu duten sarraskia. But I really want to say that this all would not have been possible without the bravery of the IDF and the soldiers, what they've accomplished not just in Gaza, but also what they've done in the theater over the last couple of years to eliminate Hezbollah in the north and really degrade them. What you were able to do in Iran, it really helped set a big tone. Sueten adosteko aurreikusitakoa baino denbora gehiago behar izan du Israelgo esekutiboek. Ben-Gvir ministro ultraeskuindarrak akordioaren aurka egin du, atxilotu palestinarrak askatzea, ordaindu beharreko prezio jasanezina delakoan. Ofizialki su-etena ondorengo 24 orduetan jarriko da indarrean, orduan 72 orduko denbora lehioan 20 bahitu askatu eta hildako 28 bahituren gorpuak itzuli beharko dira. Trukean, agintari palestinarrek bizi osoko espetxe zigorra duten 250 preso eta urriak 7 geroztik atxilotutako 1.000 preso askatuko dituzte adingabeak barne. Eta horiek ala, negoziaketez jakitun diren iturriek, naizi baieztatu diote su-eten akordioa benetako aurrera pausua dela eta hau ospatzeak merezi duela. Bereziki bahituak askatuko direlako eta aldi berean bi aldentzako garaipena izango delako. Hamasentzat errekonozimendua izango dela ere helarazi digute. Oi, Lategi, egunon? Egunon, Pei, egunon entzule guztiak. Soldaduen erretirada ezinbestekoa izango dela berretsi dute iturriok eta ohartarazi ere Israelek gauzatu dezaken edozein esku hartzeko, esku hartze barkatu, baldintzatuko duela lehen fase honen iraupena. Halaber, une gogorrak aurrekusi dituzte ere, izan ere akordioaren lehen faseak ez dio deus armagabetzeaz, Gazaren etorkizuneko gobernuaz, populazio zibilaren babesaz edota berrera ikuntzaz. Negoziazioen iturriek naizi baieztatu diotenez, su-etenaren lehen uneko punturik garrantzitsuenetako bat, abian jarriko den erantzun humanitarioa izango da. Israelek hau kontrol zorrotzarekin jarraituko du, bere esku egongo da Gazara sartuko den laguntza humanitarioren erritmoa. Berretasun bezala ordea aipatu behar da Nazio Batuen erakundeak kudeatuko duela berriz ere. Uste dute benetako erronka jasotzen den laguntza humanitarioa biltegiratzea eta honen banaketa izango dela Pegi. Horixe bera, Nazio Batuen erakundeak erabat mobilizatuko da Gazan laguntza humanitarioa ematen hasteko. Horixe bera, adirazi du Tom Fletcher Nazio Batuen erakundeko gai humanitarioen buruak. Laguntza taldeek zerrendarako sarbide segurua behar dutela ere eskatu du. Antonio Guterres Nazio Batuen erakundeko idazkari nagusiek esan du Hamasek eta Israelek sinatutako akordio aukera garrantzitsua dela bi estatuen konponbiderako. I urge all to seize this momentous opportunity to establish a credible political path forward, a path towards ending the occupation, recognizing the right to self-determination of the Palestinian people and achieving a two-state solution. Nabarmendu du berak zuzentzen duen erakundeak laguntza zabal eta iraunkorra eskainiko diela Gazako herritarrei. Ildo horretan, UNEWA Ieslarientzako Nazio Batuen erakundearen agentziak oroitarazi du Gazako biztanleria 3 hilabete elikatzeko adina hornigai dituela. Eta Hamas eta Israelen arteko su-etenari ginga jarri nahi dio Donald Trumpek. Egiptora joate aurreikusi du akordioaren sinadura ekitaldia egitera eta modu honetan irudikatu nahi du bera dela gaur banatuko den Nobel sariaren mereziduna. Historian inork eginez duena egin duela aldarrikatu du, 9 hilabetetan 8 gerra gelditu. So Gaza we believe is going to be a much safer place. Hori ezen, entzun behar genuen audioa, eta Benjamin Netanyahuen parauak magnatearen ametsa auspotu du. Sare sozialetan, adimen artifizialaren bidez egindako argazki bat argitaratu du, non Netanyahuk berak ematen dion saria. Analista batek edo bestek ere esan dute, akaso garaizegi izan daitekela, saria emanez gero, Gazaz antzi egingo delako. Eta hain zuzen, kontu seriagoetan ere esan beharra dugu, Parisen bildu direla, goi bilera batean Europako eta Ekialde Hurbileko estatuen ordezkaria. Gazaren eta bertan bizi diren palestinarren etorkizuna hitz egiteko, baina palestinarrak bertan ordezkatuak egon gabe.
Palestinako erakunde eta instituzioak ez ziren gonbidatuak izan, ostegun honetan Parisen egindako bilerara Gazarako etorkizuna nolakoa izan behar duen eztabaidatzeko. Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak proposatutako bakeplanak aurrera egiten badu beti ere. Any plan to function needs also international backing. European Union stands ready to do its part. We are ready to redeploy our EUBAM Rafah mission. Kajakaias Europar Batasuneko atzerri gaietarako goi ordezkariak Donald Trumpen bakeplanean aurreikusitako trantsiziorako administrazioan bloke komunitarioa egotea defendatu zuen Europar Batasunak Palestinari laguntza humanitario gehien ematen dion eragilea dela eta edozein momentutan laguntzak Gazan sartzeko prest daudela gogora ekarrez. Izan ere Europar Batasunaren pisu diplomatikoa agerian gelditu da berriz ere Gazan Donald Trumpek aurkeztu eta Netanyahu hartu duen bakeplanean ez baitu inolako paperik jokatu Bruselak. Bitartekari izan diren eskualdeko estatuekin bilduz bere presentzia nabarmendu nahi izan du Europak. Orain Emmanuel Macron Frantziako estatuko presidentea buru. Alemania, Espainiako eta Frantziako estatuetako Italia eta Britainia handiko ordezkariak izan ziren bertan Egipto, Katar, Arabiar Emirerri Batu, Jordania, Indonesia, Kanada eta Turkiakoekin batera. Laguntza humanitarioaren eta Gazako administrazio politiko berrian parte hartzeko prest egoteaz gain, Europako ordezkariak prest agertu dira ere segurtasun arloa implikatzeko, soldaduak edota poliziak bidaliz. Sur ce point, nous ne devons pas perdre de vue la nécessité d'une appropriation palestinienne qui constitue la base de l'horizon politique rappelé par notre président Trump, autodétermination et création d'un État. Gazaren kudeaketan ordezkari palestinarrak egon beharko luketela defendatu zuen Macron, Frantziar presidenteak, eta estatu palestinar bideragarri bat gauzatuko duten baten oinarriak ezartzea ere beharrezkoa dela beti ere Hamasen presentziarik gabe. Aldi berean, Mahmoud Abbasen aginte palestinarra erdigunean jartzeko deia egin zuen, erakunde honek palestinar askoren konfiantza galdu duen arren. Eta Palestinarekin elkartasunak eskatu die sindikatuei batzordei eta langilei urriaren 15eko lanuzte handitu eta greba orokor baterako deialdi bihurtu dezaten. Handituz doan Israelekiko isolamendua indartzeko. Pasaden urriaren 4an Iruñan deitu eta 50.000 lagunen parte hartzea izan zuen mobilizazio historikoaren balorazio prentsaurrekoan urrats kualitatiboak ematen jarraitzera deitu du Palestinarekin elkartasuna taldeak. Urriaren 15eko etenean, gehiengo sindikalak deitutako 3 orduko lanuzteren ordez, egun osoko greba egitea proposatu dute. Euskal Herrian, ekoizpena geldiarazteak eta kaleak blokeatzeak Israeli isolatzeko beharrari ekarpena egingo dio. Horregatik, sindikatuei eta Palestinaren aldeko talde guztiei eskakizun honekin bat egin dezaten eskatzen dio. Horrekin batera, urriaren 15 lanuzte soilean gelditzen bada ere, Israelek Euskal Herrian dituen konplizeek sionismoarekin harreman oro eten dezaten presio egiteko mobilizatuko garela adierazten dugu. Irailaren 15eko mobilizazioa lanuzte soilean gelditzen bada ere, mobilizatzera deitu dute eta nabarmendu dute grebaren helburu nagusi Eusko Jaurlaritzari, Nafarroako gobernuari, Espainiako eta Frantziako estatuetako exekutiboei eta CAF bezalako enpresa konplizei presio egitea dela Israelekiko harreman guztiekin amaitzeko. Izan ere, Palestinarekin elkartasunak esan du Trumpen bakeplanak aurrera egin arren, ez dela estatu sionistarekiko presioa eten behar. Palestinarrei arnasa emango dieten akordioak lortzeak ez du Israelen aurkako presioa baretu behar. Are gehiago, Palestinarren indar korrelazioa eta negoziazio gaitasuna euren irmotasunaren fruitu izateaz gain, Israel sostengatzen duten. Gora ekarriko du ere sektore jakin batzuetan dagoeneko deituak daudela greba egunak, egun osokoak, urriaren 15erako, hezkuntza arloan, Lab eta Stella sindikatuek deialdi hau egin dute esaterako eta elak ere greba egingo duela baieztatu du. Goizeko 8 eta 4 dira, PSren haserreak beste kapitulu bat dauka. Eneko Anduezak Aitor Estebanekin duen sintonia falta nabarmendu du eta Jose Ignacio Asensio kaltegarritzat ikusten du Maria Ubarretxenak Pasaiako portua kudeatzeko egin duen eskaera. Maria Ubarretxena autogobernu sailburuak Pasaiako portua Espainiar gobernuaren kontrolpeko izateari uztea eskatu du. Horretarako bertan bera utzi beharko litzateke interes orokorreko portu gisa duen izendapena.
Pasaiako portua bai Jaurlaritzarentzako eta bai Gipuzkoarentzako oso portu estrategikoa da. Eta guk portu hori indartu egin nahi dugu eta indartu egin behar dugu. Eta indartu nahi baldin badegu portu horrek inbertsio potoloak behar ditu. Eta Jaurlaritza portu horren alde egiteko prest dago. Eskaera honek kritika sortu du Jose Ignacio Asensiorengan. Gipuzkoako PSeko idazkari nagusiek sare sozialetan iragarri du eskuordetzeak erakinak izango dituela portuaren lehiakortasun ekonomikoan. Zer dela eta arriskuan Pasaia jartzen den eta ez Bilbo galdegin du. Hau nahikoa ez eta bi alderdien arteko opera bufak jarraipena du. Eneko Anduezak EAJarekin duen harremana bisitzen jarraitzen duela ere esango dugu, jeltzalei beste ibilbide bat egitea egotzi die. Logramos hacerlo muy bien, Andoni Ortúzar y yo mismo, y mi deseo hubiera sido o es también fuera una realidad a día de hoy. Azken adierazpen hauek ezin egona ere piztu dute beste behin jeltzaleen artean, bi alderdiek atzoko adierazpen hauetan adostua omen zuten kritikak apalduko zituztela eta adierazpen parekoak egingo zituztela. Bizikidetzaren aldeko azken akordionek airean uzten du ere bi alderdien arteko harremana. Gaur-gaurkoz ez dago bien arteko itunaren jarraipenarako bilera egunik. Eta testuinguru honetan ere aurrekontuak gutxinaka aipagai bihurtzen ari dira. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan lurralde eta foru erakunde guztietako aurrekontuak zein Gasteizko exekutiboko aurrekontuak negoziatzeko EH Bilduk egindako eskaintzari atea zabalik utzi dio nolabait, Eneko Andueza PSren idazkari nagusiak kontrakoa adierazi du Joseba Díaz Antxustegi jeltzaleak. Erakundeetan aurrekontuen negoziazioaren hasieraren testuinguruan Euskal Herria Bilduko idazkari nagusi Arnaldo Otekik eskaintza argia egin zien EAJ eta PSeri etxe honetan naiz irratian. Guretzat ez daka logika hundirik lehenengo bote batean bederen hitz egitea aldundiz aldundi, lau aurrekontu buruz, baizik eta egin behar dena da zenbat diru dagon kajan aman komunean, bai? Eta diru hoietatik zer eta non inbertitu behar da. Hori da gure logika politikoa. Eta aurten berriro ere aprobetxatuko dut hemen nagola gonbidapen bat egiteko bai Alderdi Sozialistari eta bai Euskal Alderdi Jeltzaleari. Gure ustez gonbidapena da logika horretan esertzea eztabaidatzera lau aurrekontu hauen inguruan. Berriro diot, zertarako ikusteko zenbat diru daukagun eta nun inbertitu behar da. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako aldundien zein Lakuako gobernuaren aurrekontuak elkarrekin negoziatzera deitu zien Otegik. Ezkerro Subiranistak iaz egindako proposamenari segida emanez. Bi alderdian erantzuna biharamunean bertan helduko zen. Joseba Díaz Antxustegi EAJaren legebiltzarreko bozeramaileak azkadar adierazi zuen jeltzaleak ez zirela halako negoziazio batean izango. Eta gure eskua luzatuta dago guztiekin hitz egiteko, baina lehentasunik gabe eta betori gabe. Beraz, Bilduri eskatzen dioguna da, momentu honetan, seriotasunez negoziatu behar diren mailetan eta edabideetan zarata gutxiago egitea. Baina bestelako jarrera izan zen EAJaren gobernu bazkideena. Eneko Andueza PSeko idazkari nagusiak ordea erdi irekita utzi zuen erakunde guztietako alderdi guztiekin negoziatzeko prest daudela esanez eta ikusiko dutela nola garatzen den negoziazio guztia. Gipuzkoako PSeko idazkari Jose Ignacio naiz irratian esan zuen Otegiren hitzek eta ostera burutzen duen estrategiak batez datozela, baina kasu honetan ere aterik ez du itxi nahi izan Asensiok. Nik espero dut aurten beste egoera batean egotera, baina beraiek jakingo dute. Estrategia bat baldin badago horren atzean, noski akordiorik ez da egongo. Baina edukiei lotzen badiogu, gure aldetik ez dago inolako arazorik akordatzeko. Montxo Martínez Santia, erailia, izan zela dioten froga berriak aurkeztu ditu giza eskubideen behatokiak. Kasua berriz ebaluatu dezala eskatu dio, Lakuako exekutiboko justizia eta giza eskubideen sailburu Maria Jesus San Josiri Martínez Santia estatuaren biktima gisa aitortu eta familiak erreparazio eskatu dezan.
Dokumentazioa bildu eta kasua aztertzeko fasea burutu ondoren, 2025ean hainbat eginbide egin dira datu edo proba berriak bilatu eta suizidioaren hipotesia ezeztatzen saiatzeko. Hala, 2025eko otsailaren 28ean Francisco Etxeberria auzitegiko medikuak lurpetik atera zuen Montxo Martinez Antiaren gorpua ehortzita zegoen Poioeko hilerrian, baina gorpuzkien kontserbazio egoeraren ondorioz ezin izan zen Martinezen heriotzari buruzko kontsiderazio berririk atera. Bestetik zuzeneko senideen eta erakundeko gertuko kideen testigantzak ere jaso dira eta guztiek ukatu dute suizidioaren tesia. Eta azkenik, kriminologian eta armetan aditu independente batek Martinez Antiaren ondoan aurkitutako armen txosten balistikoa egin du. Pistola etzela kargagailua sartu ondoren erabili ondorioztatu du eta metrailetari dagokionean baieztatu du erabilia izan zela, baina ezin du baieztatu heriotza eragin zion zauria arma horrekin egin zenik. Giza eskubideen behatokiaren arabera metraileta suizidiorako erabiltzea bidera ezina izango litzateke lekuaren ezaugarri fisikoengatik. Erakundearen arabera ustezko suizidioa gertatu zen bainuontziaren neurriek eta kokapenak eragotzi egiten dute eskuin besoa behar adina luzatzea arme eskioneko lokian kokatuta tiro egiteko jaurtigaia ezkerreko lokitik atera dadin, beraz horrek baztertu egingo luke Martinez Antiak bere buruari tiro egitea arma horrekin. Horrez gainera, erakundearen aburuz, odola arrastoak zeuden lekuak ere ez du bideragarri egiten bere buruari tiro egin izanaren hipotesia. Giza eskubideen behatokiaren txostenak agerian uzten du gainera Martinez Antia hiltzen operazioa Mikel Lejarza El Lobo agente infiltratuak zuzendu zuela. Froga horiek guztiak eskuan, giza eskubideen behatokiak ondorioztatu du heriotzak sailkatzeko erabiltzen den NAS auzitegiko ereduari jarraituz giza hilketa dela kategoria posible bakarra, alegia Montxo Martinez Antia beste pertsona batek edo batzuk hil zutela 1978ko irailaren 18ko goizaldean eskuineko lokian egindako tiro batekin. Hain zuzen, Montxo kasu irekia dokumentalaren aurrerapena ere, naizen ikusgai dago. Pienso que era mejor ir a la cárcel que no morir. Y no creo que se suicidó mi hermano, para nada. Nunca se nos había ocurrido pegarnos un tiro. Es que no iba dentro de nuestras ideas el suicidarnos. Que se había suicidado. ¿Y qué les vas a decir? Que no podía ser. Eta 11 urteren ostean, Fernando Grande Marlaskak bere ibilbideko elkarrizketarik deserosoenetako bat izan zen aurreitarazi du. ETBen Alberto Pradilla garako kazetariak ikertu gabe utzi zituen tortura kasuak aurreitarazi zizkion, elkarrizketara nolatan joan zen galdetu dio bere buruari Marlaskak. Le llegó a usted a su mesa el 2 de marzo de 2011. Pero me vamos a juzgar a mí. Este informe aquí pone que Beatriz Echeverría había sufrido golpes, le habían hecho la bolsa, le habían vejado sexualmente. ¿Y usted qué hizo después cuando recibió este informe? Yo tengo los informes médico-forenses, vuelvo a decir, de todos esos extremos, donde los informes médico-forenses no avalaban ninguna... Malkarrizketa hartan Pradillak Beatriz Etxeberriaren tortura salaketa aipatu zuen, emakumea inkomunikatua zegoela, tratu txarrak eta sexu eraso saiakerak salatu zituen mediku forentxearen aurrean. Marlaskak garai hartan Auzitegi Nazionaleko epailea zenak ez zuen ikerketa ofizialik zabaldu. Gaur egun, Fernando Grande Marlaskak aitortu du, ea nolatan joan zen elkarrizketa hartara. Habiendo transcurrido 3 años del cese definitivo de la violencia de ETA, que ya iba a ir por otro derrotero. Por una parte, mientras estaba en la entrevista, decía, ¿quién me habrá mandado venir aquí hoy? Pero tú eres tonto, o sea, ¿todavía te crees que esto todavía tiene que pasar? 11 urte beranduago Grande Marlaskak oraindik ez du bere gain hartu erantzukizunik auzi honetan. Bere hitzetan, denboraren poderioz alde guztiek lasaitasun handiago hitz egin ahal izango dute. Informazioaren aria. Goizeko 8:25 euskaraz bidalitako mezu bat gazteleraz bidaltzeko eskatu ostean, behatokiaren bigarren mezu bati Manzanos traigo archivamos erantzun dio foruzaingoak. Tratu hau iraingarria eta onartezina dela adierazi du behatokiak, herritarren euskaraz arreta jasotzeko eskubidea dutela. Horeitarazi Itsaso Leon.
Duela egun batzuk euskararen telefonoan jasotako kexa bat helarazi zion Behatokiak Foruzaingoari sare sozialetan egiten duten euskararen erabilera traketsari buruzkoa. Horretarako Foruzaingoaren komunikazio taldearengana jo zuen Behatokiak erantzun hau jaso zuelarik email korporatibotik gazteleraz idatzita. Komunikazio hau gaztelaniaz ere jaso nahi genuke ulertu eta erantzun ahal izateko. Ulertezina da nola ez diren erabiltzen Nafarroako bi hizkuntza ofizialak. Foruzaingoak dituen betebeharrak gogoratuz beste mezu bat igorri zuen Behatokiak euskara hutsean. Urriaren 3an Foruzaingoak manzanas traigo erantzun zuen. Hasierako espedientea euskara hutsean, gure eskakizunari erantzutea euskara hutsean, ez dugu ulertzen, manzanas traigo artxibatuko dugu. Horixe izan zen Foruzaingoaren bigarren erantzuna. Erabat onartezina da Foruzaingoak Nafarroako erakunde publiko batek eta bertako langile publikoek Nafarroako hizkuntza den euskararen eta herritar euskaldunen gutxiespena eta mespretsua adieraztea. Hala nabarmendu du Behatokiak eta gaineratu du are larriagoa dela gainera jasotako harretaz kexu diren herritarrei eta erakundei horrelako lotsagabekeria eta impunitatearekin erantzutea. Esan dute ez dela Behatokiak jasotako lehenengo kexa Foruzaingoan euskara zerbitzua emateko gai ez izan eta euskararen ezagutza duen langilerik ez izateagatik. Erantzukizunak eskatu dituzte hortaz eta Nafarroako berezko hizkuntza eta bere hiztunekiko mespretsuzko tratu honi berehalako soluzioa ematea. Eta ELA eta Esteila sindikatuek iragarri dute Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak merezimenduen dekretua partzialki baliogabetu duela euskararen puntuaketari mugak jartzen zizkila eta ingeles, frantses eta alemanierari murrizketarik jartzen ez dian bitartean. Bi sindikatu hauek Maria Txibiteren esekutiboari eskatu diote euskara irrespetatzen duen eta lurraldeko lanpostu publiko guztietan euskara merezimendu gisa puntuatzen duen foru dekretu berri bat egiteko. Inpugnatutako dekretua 2024ko 97. dekretua da, jada polemikoa izan zen, izapidetu zen unetik 4.1 eta 4.2 artikuluak dira zehazki Nafarroako Justizia Auzitegiko honenak baliogabetu dituenak. Osasunbideko oposizio lehiaketetan eta lekualdatze prozesuetan merezimenduak arautzen zituztenak. Auzitegiaren epaiak merezimendua dekretua guztiz murriztaitzailea dela eta euskara gutxiesten duela erakusten du ELA eta Esteila zen iritziz. Espainiako poliziak Burlatako San Francisco kalean bi adingabe bizi diren etxe bizitza baten etxegabetzearen aurka protesta egiten ari zirenen aurka kargatu du ostegun goiz honetan. Aritu elkarguntza sareak jakinarazi duenez, familia hori iruzur baten biktima izan da logela bat alokatzean etxe bizitzaren jabea ura berreskuratzen saiatu da eta familiak ez du beste aukerarik etxe bizitzaren prezioak direla eta. Ariturekin batera Berriozargo hipotekaren eraginpekoen plataformak eta kontseilu sozialistak etxe bizitzaren parean elkarritaratzea deitu dute eta horren aurrean polizia talde handi bat agertu da etxegabetzearen aurka protesta egiten ari zirenen aurka oldartu denean. Bi kolektiboek nabarmendu dute onartezina dela familia bat kalean geratzea baliabideak dituen gizarte batean etxegabetzea 10 erdietarako burutu da eta ondoren pertsona talde bat Burlatako udaletxera joan da eta bulegoetan sartu da. Euskal Herria Irratiak aipatutako Burlatako udaleko iturriek azaldu dutenez, partikularren arteko kontua denarren udalak etxegabetzea saiesteko jardun du. Ildo horretan, gaineratu du gaur egun ez duela udaletxe bizitzarik horrelako larrialdi egoera batena bideratzeko. Udaleko gizarte zerbitzuek hainbat bilera egin dituzte kaltetutako familiarekin konponbide baten bila. Bai, Joseba Siron, Iruñeko alkateak Beloso, Sarasate eta Pio 12. lanak defendatu ditu, udal batzarrean eta aurrekontu akordio berri baterako negoziazioa ere iragarri du. Iruñeko alkate Joseba Sironek hiriko egoerari buruzko eztabaida egin du ostegun honetan eta azken urteko jardunaren balantze baikorra egin du. Nabarmendu du Euskal Herria Bilduk aniztasunetik lortutako akordioen bidez Iruñea paralisi politikotik atera duela. 3 proiektu garrantzitsua azpimarratu ditu, Belosoko korridora, Pio 12. bidegorria eta Sarasateko pasealekua.
Gizarte politikoei dagokionez, nabarmendu du etxerik gabekoentzat laguntza bikoiztu dela eta plaza kopurua 50% handitu dela. Absoluta prioridad. Y tengo que decir que desde la aprobación de este plan, que se produjo en febrero de 2024, el Ayuntamiento ha dado luz verde a 7 promociones. En su conjunto, estas actuaciones supondrán la construcción de 1.200 viviendas para los próximos años, de las cuales... Eztabaidan oposizioak kritika zorrotzak egin ditu bereziki UPNeko Cristina Ibarrola alkateoiak. Hasta ahora sabíamos que el Partido Socialista le entregó Pamplona a cambio de mantener los gobiernos de España y de Navarra. Ahora sabemos además que Cerdán necesitaba su apoyo para mantener esos gobiernos socialistas, gracias a los cuales, presuntamente, él se ha enriquecido ilícitamente. A estas alturas, supongo que usted es plenamente consciente que una investigación de la UCO más ágil o más precoz hubiera aportado toda posibilidad de verle hoy ahí sentado. PSNeko Marina Kurielek berriz, egonkortasuna eta elkarbizitza babesteko egindako akordioak defendatu ditu, euskarazko pasarte bat ere txertatu du bere hitzaldian. Pero la realidad una vez más les desmiente. Mientras ustedes se dedican a sembrar ruido y titulares, desde el Partido Socialista estamos trabajando, que también estamos en la oposición en Pamplona, pero estamos trabajando con hechos, aprobando presupuestos, con proyectos en marcha, centrándonos en los barrios, con barrios que se transforman y con políticas que mejoran la vida de la gente. Eta Bernedoko udalekoen inguruko salaketaren ostean, gertatu zena argitzea fiskaltzaren esku eta ez Aldundiaren esku dagoela, azaldu du Ana del Val, Arabako Kultura eta Kiroletako Foru Diputatuak. Argitu duenez, udaleku horiek inoiz ez dute Foru Aldundian izena eman. Horiexek nabarmendu zituen atzokoan kazetarien aurrean. Salvo que exista una denuncia previa o una comunicación formal de incidencia, las administraciones no tenemos posibilidad de intervención directa en el desarrollo diario de las actividades privadas. Por parte de este departamento ha habido preocupación, implicación y actuación, y lo hemos hecho con la mayor celeridad posible, teniendo siempre en cuenta el interés superior del menor. Batzar Nagusietan ostegun honetan egindako ezoiko batzorde batean hitz hartu du Del Valek, Vox eta Partidu Popularra batzarkide taldeek hala eskatuta. Gasteizko 3. zenbakiko instrukzio epaitegia kasua ikertzen ari da eta dagoeneko 17 polizia salaketa jaso dituzte sexu askatasunaren aurkako ustezko delituengatik. Diputatuak argi esan du ez dakitela non egin duten akatsa. Ziurtatu du lehen aldia dela jakin dutena udaleku batek ez zuela bere jarduera inskribatu. Informazioaren aria. Eta goizeko 8:33 direla, goiz honetan ere oso adi egongo era estatu frantsesean gertatzen denaz. Dagoeneko 12 ordu, baino gutxiago dauzka Emmanuel Macronek urrengo lehen ministroa nor izango den iragartzeko, espekulazioak anitzak dira, eta ziurra dena da, goiz honetan alderdi politiko ezberdinetako ordezkariak Eliseotik igaroko direla, aipatu dute ere, gobernu tekniko bat egiteko aukera, baina, dirudienez, ostiral goiz honetan jakinaraziko du Emmanuel Macronek nor izango den estatu frantseseko lehen ministro berria. Adi egongo era beraz, baina epea bukatzear delarik, zalantzak ere badaude. Sebastian Lekornu karguari utzei egin ostean, egin zuzen, izan daiteke ere bera ere hautatuetako bat. Elkarrizketa batean, esan zuen ezetz, berak bere misioa amaitutzat zuela. Beste galderetako batera izan daitekena da, ea Matinongo jauregira sozialista bat helduko ote den. Politiko ez den, profil bat akaso, kontsultaldi berri bat izango ote den? Pentsioen erreformari buruzko erabakiak ere atzera botatzen baldin badituen, ea egonkortasuna etor daiteken ere galderetako bat da. Baina krisi instituzional sakona ere, hori egitate bat da, hori ez da galdera bat. Aurreko kinieletan gertatu moduan, Jean-Louis Borlonen izena ere bada gehien entzuten denetako bat, Jacques Chirac eta Nicolas Sarkozy, presidente eskuindarren ministro hoia izandakoa, eta modu honetan, Republikans kontserbadoreko babesa berreskuratuko luke Macronek, baina ez lieke emango, ez da ere gehiengo bat osatzeko parlamentuan. Gogoan izan,
Les Republicans alderdiak soilik bozen 100% eskuratu zuela, besterik ez. Eta zalantzan dira ere, ea gobernuan parte hartuko duten ala ez. Diotena da, lehen ministro ezkertiar batekin, edota lehen ministro makronista batekin, jai izango duela Emmanuel Macronek. Politikoki, erabaki oso arriskutsua dirudien arren, badirudi Macronek ez diola ere erabat astea izten Sebastien Lecornu berri zendatzeari. Horretarako ere, espekulazioak ere anitzak izan dira, izan ere Barnierrek bere kargua utzi zuenean, iragarpena egin zenean, oharran esaten zen, Emmanuel Macronek lehen ministro berri bat iragarriko zuela. Orain, Eliseoak argitaratu berri duen azkeneko oharrak diona da, lehen ministro bat besterik ez dela iragarriko. Hau da, espekulaziorako eman duela berria termino horrek. Eta gaur egun alderdi sozialistatik aldendua den Bernat Cazenau, lehen ministro sozialdemokrata hoia, izan daiteke ere aukeretako bat, edota Pierre Moscovici, ekonomia ministro hoia, ez dut uste Moscovici izango denik. Une honetan BFM-TV telebistan dago elkarrizketa eskaintzen. Bera izango balitz lehen ministro, ez dut uste elkarrizketa eskainiko lukenik. Baina jakina dena da, eskuin muturrari ere, ez diotela lehen ministro postu eskainiko, baina lehen ministro kontserbadore baten aukera, Asambleen Nazionalekin, akordioak ere, erraztuko lituzkela diru, naiz eta beraien lehentasuna, hauteskunde berriak izan. Hauexek, estatu frantseseko pototxoaren azken orduak, eta horiek ala, hitz egin beharra dugu ere. Bakearen nobelaz berriro. Lehen gogoratu dugu Donald Trumpen nahia dela, eta bera ere badela hautagai. Honek eztabaida zabaldu du berriro ere, bakearen nobelaren baitan, estatus ikurra delako hau, edota benetako bakelanaren aitortza. Atzera botako dugu begirada. 2009an Obamak bakearen Nobel saria lortu zuen, etxe zurian urtebete baino gutxiago zeramala. Erabakiak bere aholkulariak ere harritu zituen, David Axelrodek prentsaren galderei egindako erreakzio ironikoak islatu zuen bezala. Elliot Cohen irakasleak gogorarazi zuen ondoren Obamak 3. gerra abiatu zuela Iraken, Afganistanen jarraitu zuela eta Libiako Gaddafiren erregimena Europatik kentzea babestu zuela. Eta hala ere, Norvegiako agintariek nazioarteko diplomazia eta herrien arteko kooperazioa indartzeko alekin apartak egiteagatik justifikatu zuten. Are, eztabaidagarriagoa izan zen Henry Kissingerren kasua 1973an Vietnamgo gerrari amaiera eman zioten Parisko bake akordioengatik. 4 urte geroago baina 1979an Kissingerrek Kanputxeako bombardaketak agindu zituen 150.000 heriotza zibil baino gehiago eraginda. Erabaki horien inguruan sortu den polemikak zalantzan jarri du zenbait urtetan sariaren zilegitasuna eta koherentzia. Eta hala ere Trump bezalako figurek estatus globalaren simboloa bilatzen duten, naiz eta historiak erakusten duen bezala bakearen Nobel saria jasotzea ez den beti lortu izanaren parekoa. Kirol aria, naiz irratian. Eta duzegu kirolen tenorea, goizeko 9:00 gutxi direla, bixi, eta besteak beste Baskoniarekin hasi beharra dugu gutxigatik, baina garaipenik gabe amaitu zuen partida ostegun honetan Baskoniak, Panathinaikosen aurka, 84-86 markagailuarekin bukatu zen partida, baina gogor eutsi zion irabazteko nahiari talde gasteiztarrak. Garazi Castaño, egunon. Egunon, Pegi, egunon entzule, bai, ala da, 73-84 markagailutik 84 berdinketara heltzea lortu zuten gasteiztarrek 4,4 segunduren faltan, baina aurkariak azken martxanekin eta taldeko izar Kendrick Nunek azken tiro garaia saskiratu zuen.
Baskoniaren bihotzeraino iritsi zen labankadarekin, beraz, albiste honik ez Gasteiz aldetik. Txirrindularitzan Inigo Elosegik Kern Farman jarraituko du 2027 urtera arte, hala, Zierbenako txirrindulariak orain dela 3 urte talde nafarrean abiatutako bideari jarraipena emango dio. Elosegi orain dela 3 urte itzuli zen taldera, 2018an, 2019an ere, 23 urte zazpikoetan, Kern Farman ez izen arrakastatxu beraz. Taldeak zehaztu zuenaren arabera, Portugalgo eta Aiango itzulietan lortutako emaitzetatik arago, kolektiboaren alde egindako lanagatik nabarmendu da Inigo. Txirrindulari bizkaitarra oso pozik agertu da berritzagatik eta ez gara errepietatik aldenduko. Jon Izagirrek Kofidisekin berritu baitu denboraldi batez. Ormaiztegiko txirrindulariak 36 urtekoa bera, 5. denboraldia izango du Frantziako taldean horren bestez. Azken urteak ez dira honenak izaten ari Gipuzkoarrarentzat, baina palmares ederra du atzean 2019ko itzulia, Frantziako Turreko 2 etapa, Espainiako Bueltako etapa bat eta Italiako Giroko beste bat. Ez da gutxi. Ormaiztegitarraren 18. urtea izango da profesional mailan. Hauexek kiroletan nabarmentzekoak pegi. Edertu da, guzti hauekin alditzen gara. Eskerrik asko Garazi. Gero arte. Etxeak ez du zentzurik zugabe, lehen osatzen zuten zazpilorek. Eta azken aipamen txiki bat egin beharra dugu, 2026 urteko Araba Euskaraz jaia aurkeztu dutela, Murrion, bertan ospatuko delako herrialdeko ikastolen jaia, heldu den ekainaren 14ean, taupadak berpiztu izango delarik lelua. Azaroaren 6tik 16ra, Ariak, erresistentzia istorioen zinemaldia, dokumental emanaldiak, solasaldiak, musika eta askoz gehiago. Hernaniko kulturarteko plaza feministan. Informazio gehiago, ariak.hernani.eus. Hernaniko udala. Emun aholkulariak, 80 pertsonako lantaldea gai sozialak kudeatzen laguntzeko. Gizarte euskaldun, justu, parekide eta iraunkorraren alde lan egiten dugu. Herritarren parte hartze prozesuak, euskara planak, berdintasun planak, enpresen iraunkortasuna. Barrutik eraldatzen gara, kanpoan eragiteko. Emun, euskara eta berrikuntza soziala. Euskotrenek jakinarazten du. Asteburu honetan planik baduzu, Euskotren duzu. Gaueko zerbitzu bereziak larunbatetan kezkarik gabe gozatzeko. Informa zaitez ordutegiei buruz Euskotrenen webgunean edo gure aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Informazioaren aria. Heldu zaigu, analisi mailaren tenorea, ostirala da gaurkoa, eta ostiral legez, 2 astean behin, gurekin izaten ditugu, Malen Dominguez soziologo eta Unai Fernandez de Betoño arkitekto. Egunon? Kaixo, egunon. Egunon, Unai? Bueno, orain ikan mikrofonarekin ez dakit arazoren bat edo ote dagon. Barkatu, egunon, egunon. Lasai. Martxan gaudela, esan beharra dugu, tarte emango digu gure lehenbiziko aipagaiari izan ere, Elujar Fundazioak Elujar Zientzia sortu du, Euskarazko zientzia eta teknologiako edabide digital berria izango dena, 25.000 edukitik gora biltzen ditu, bertako hautsekin eta begiradekin, gure teknologiaren eta mundu zabaleko edukiak ekarrita. Garazi Andonegi Beristain, Elujarreko Zientzia Unitateko koordinatzaileak eta Itziberregirre Ruiz de Arkaute Elujarreko Kultura Zientifikoko arduradunak Usurbilgo egoitzan aurkeztu dute edabidea, zientzia eta teknologiako euskarazko edabide digitalan iztuna. Etengabeko egokitzeko behar horren aurrean zientzia.eus eta aldizkaria.elujar.eus webguneak uztartu eta gaur-gaurko edukiak eta gizarte kritiko batentzako begiradak ekarriko ditu edabide digitalan.
digitalak. Hedabide euskaraz sortua dago, bertako ahotsekin eta begiradarekin, gure teknologiarekin eta mundu zabaleko edukiak ekarrita. Guztira, 25.000 edukitik gora ditu zientziaren arloko albistegiak eta bitxikeriak bideo laburretan ingurumenari, feminismoari eta zientziari buruzko podcastak, elkarrezketak, euskal ikertzailean begirada kritikoa eta iritzia, basabizitzaren argazkiak, herritarren iritzia emateko espazioak, emakume zientzialarien efemerideak, eta horretaz guztiaz gain, egungo gizarte krisiak eta kezkak ere azalean jarriko ditu. Osasun mentala, trantsizio ekosoziala, ingurumena eta balioak besteak beste. Hedabide berri baten jaiotzaren albistea beti da albiste ona, bizi ditugun garaietara egokituz, zientzia eta teknologiari buruzko gaiak euskaraz eta profesionaltasunez eskaintzea ere izango du helburu Elhuyar Zientzia Hedabide Digitalak. Donostiako estudiora batu zaigu azalpenak eskaintzeko Garazien Donegi, Elhuyarreko Zientzia Unitateko koordinatzailea. Egunon eta ongi etorri naiz irratira. Mila esker. Hedabidearen izena argia da eta jakin nahi dugu, baita ere Elhuyar Zientzia zer izango den eta bertan zer topatuko duen publikoak. Azalpenak aurrea azalpenetan esaten zan bezala, zientzia eta teknologiari buruzko eduki sorta eta formatuan hitzetako edukiak topatuko ditu, eta batez ere begirada sozial horrekin edo gizarteari ere lotuta, ez da zientzia eta teknologia hori, aurrerapen horiek gizartearekin lotzeko asmoz dator hedabide berri hau. Eta hor, formatuari dagokionez, testutik harago doan hedabide ere izango dago. Bai, azkenean ingurune digitalean sortutako hedabidea da, ezta? Badu ere bere papereko atala, baina, testu inguru digitalak eta bertan dauden kontsumo ohiturek eta formatuetan asko pentsatzera eraman gaituzte, eta hor ikusi dugu joerek esaten dutena, dala jendeak kontsumo hori geroz eta denbora laburragoan egiten dula, nahi izaten ditula azkar edo erosoago edo kontsumitu daitezken eduki motak ere, baina guk horiek guztiak eskaini nahi izan ditugu, adibidez erantzi ditugulako bideo vertikal formatua duten atalak, edo inkesten atalak, edo efemerideak, laburragoan kontsumi daitezkenak, baina egia da zientzia eta teknologiari buruz ere beste hainbat gauzetan eman nahi izan diogula sakonera gehiago eta patxada gehiagoz eta irakurtzeko edukia ere erabiltzaileari, eragiten duelako askotan, hausnarketa berrietan eta zer etor daiteken horri begiradatxo bat emateko aukera. Hor berezegi akaso unibertsitate munduari begiratuz gero, hor dauzkagu aldizkari zientifikoak, artikulu zientifikoak, aldea gongo da Elhuyar Zientzia eta alako formatu tradizionalago honen artean? Bai, nik uste dut oso desberdinak direla formatuak eta mundu akademikoak edo ikerketa munduak batez ere argitaratzen du normalean journal deitzen diren aldizkari espezializatuetan, eta aldiz gurea beti izan du da nolabait zientzia mundu horren eta gizartearen arteko zubilana egiten duen hizkuntza eta edukien mota bat, ez da inolaz ere akademikoa eta hain jasoa, hain zehatza, hain teknikoa, baizik eta guk hizkuntza guzti hori ekartzen dugu egungo hizkuntzara, kaleko hizkuntzara, edonoren hizkuntzara, eta saiatzen gara aurrerapen horien berri ematen edonork ulertzeko moduan. Eta aldea handia da. Egin beharreko lan horretan, zubilan horretan ere erronketako edo egin beharretako bat da zientzia bera euskalduntzea? Hori erronka handia da. Elhuyar hain zuzen ere hortik jaio zen, duela 50 urte baino gehiago, hemen Donostiako unibertsitatean ikasketetan hasi ziren ingeniari eta kimikari batzuk, nolabait erakutsi nahi izan zuten zientziaz ere aritu zitekela euskeraz, ezta? Euskera bat zela zientziaren hizkuntza ere, eta gaur egun hori garbi dago, ezta? Begira Euskal Herriko Unibertsitatean ikasketak euskaraz egin daitezke eta nola ez, komunikazioa euskaraz egin daiteke, baina oro har mundu globalizatu honetan ikerketaren eta ikertzaileen arteko hizkuntza gehienetan ingelesa izaten da, eta guk gure hizkuntza minorizatu horri eusteko guretzat garrantzitsua da halako webgune eta eskaintza bat izatea hemen gure hizkuntzan sortua, gure hizkuntzarentzat garatutako teknologiak ere integratzen dituena,
itzultzailea elean iztun bat badauka, Elia izenekoa, eta hori adibidez, gure edukiak, euskaraz sortuta dauden eduki horiek 6 hizkuntzatara itzul daitezke, baina hor dagoen tresna hori dago prestatuta, doituta euskaraz, jatorrizko euskarazko horri ondo emateko ordaina beste hizkuntzetan, gaztelaniaz, frantsesez, ingelesez, katalanez eta galegoz. Eta hori beste itzultzaile batzuk ez dute egiten, horregatik guk esaten dugu bertako gure teknologiarekin egin dagoela, hemengo begiradarekin euskeratik egina. Orain artean, Elhuyarrek ere divulgazioaren lan mardula egin du, horre abia puntu ere bada, 25.000 edukitik gora badaudela. Zergaitik ikusi duzue hedabide berri hau sortzeko beharra? Bai, orain arte genuen edukiak agian gehiago biltegi izaera edo nolabait Wikipedia baten antzeko izaera hartzen zuen, eta ikusi dugu hor aldaketa bat egin beharra gizartera gehiago gerturatzeko, ezta? Eta hedabidea aktualitatearekin gehiago lotu, jendeari iritzia emateko bideak eta ireki nahi izan ditugu, malgutasun gehiago eskaini, gero eskaini nahi izan diogu erabiltzaileari ere, beraien irizpide kritikoak eta sendotzeko adituen artikulu, baino iritzia bustitzen diren artikuluak, ezta? Guk Elhuyarretik badaukagu ikertzaile sare oso zabalarekin, Euskal Ikerketa sare zabalarekin harremana, eta orduan, ikertzaile aditu batzuei eskatu diegu mesedez, ea, beraien ikasketa eta arloetatik, baino, izan ingurumenari buruz, izan oinarrizko zientzietan datozkigun aurrerapen erraldoien inguruan, oraintxe kuantikako ordenagailua laster estreinatuko da, ezta? Guzti horien inguruan beraien irakurketa baino kritikoa egiteko. Eta hori eskaini nahi diogu erabiltzaileari ere, norberak ere joan dadin testu inguru honetan, hori jasotzen, hausnarketak, irizpideak eta bar. Orduan, eraldaketa hortik etorri da, begirada gehiago gerturatzetik gizartera, eta hoxe eta eduki freskoagoak, formatu berriak erantzi, eta anistasun hori gehiago sakondu dugu hortan. Ohiko kazetaritzan, badago ere horre borroka bat, gezurrarekiko, egia ostearekiko, zientzia munduan ere jakina da hori ere, hedabide honetan ere tartea izango du horren aurkako borrokak? Bai, nik usten dut etengabe egiten den borroka bat dela, etengabe egiten den bezala berdintasunaren aldekoa, eta hori horrelako balioetan guk nolabait guk balioiek zeharkakotasunez lantzen ditugu eduki guztietan, Elhuyarrek berak sinisten duen balioak dira, eta ondorioz ez da aparte lantzen diren kontuak. Noiz gertaliteke, berariaz, gai, baina guk hori saiatzen gara gure begiradetan, gure eduki eta testu guztietan, eskaintzen ditugun edukietan txertatzen, eta bai, hori ere izango dugu. Eta fidelizazioari dagokionez, hartzaileak edukiko du aukera Elhuyar zientzian harpidetzeko, edo pixkat nola funtzionatuko dunek? Bai, hor daude bi aukera, batetik daukagu, webgunean bertan buletin batera harpidetzeko aukera, helbide elektronikoa eskainita, astero jasotzeko aste horretan izan diren eduki nagusien laburpentxo bat, eta gero badaukagu esan bezala proiektuak badu bere papereko aldizkaria, ezta? Elhuyar aldizkaria ura 3 hilean behin argitaratzen da, eta hartara harpidetu nahi dutenek ere, webunean bertan ikusiko dute harpidetzeko aukera, 28 euro dira urtean, 4 alde jasotzen dira, eta hor ere esan behar dut, sinisten degula, kontsumo molde azkar eta hori ez gain, badagola beste kontsumo mota bat ere, ezta? Patxaraz, papera, ikutuz, irakurri, eta horren alde eta oraindik guk horretan sinistu eta mantentzen dugun apostu bat da, ezta? Digitalak indarra handia hartu du gaur egungo gizartean, kontsumoa mugikorretatik eta egiten dugu batik bat, baina hainbat gaietan nahi izaten da, ezta? Patxara gehiagoz,
gogoetak eta hausnarketak egiteko aukera eskaintzen dizuten bestelako eduki luzeagoak ere irakurri, eta hori paperean emango dugu. Xehetasun guzti hauekin gelditzen gara, Garazi Andonegi, Elhuyarreko Zientzia Unitateko koordinatzailea. Eskerrik asko, goiz honetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei. Aipatu ditugu, Elhuyar zientziak etorkizunean izango dituen erronkak, besteak beste gertuko da bide bat izatea, malgua izatea, eta baita ere, bustitzea herritarra. Ez dakit, Unai, ez dakit, zuke ikusten duzu, beharra hor gizartea zientziaz bustitzeko eta zentzu honetan ere eztabaida pizteko? Era bat, ez da, nik uste Elhuyarrek egiten duen lana ikaragarria dela, oso pozgarria da ikustea nola berrasmatzen ari diren beraien burua, ez da, hainbeste urteren ondoren, nik, lehen erlazioa Elhuyarrekin izan nuen baduela 17-18 urte, parte hartu nuelako zientzia eta teknologia hiztegian, paperean orduan atera zena, pare bat artikulu eginez, ez da, arkitekturaz eta eraikuntzaz, eta gero pozgarria da ikustea nola joan diren salto hauek ematen, ez da, itzultzaile neuronala, oain edabide, zientzia.eus edabide zoragarri hau, eta nik uste oso interesgarria dela aipatu duen iritzi artikuluena, ez da, ze askotan, ni bazkidea naiz eta jasotzen dute papereko aldizkaria, baina batzutan ematen dituzte zenbait berri, hola modu hotzean, ez da, eta zientifikoan, eta baita ere divulgatiboan, baina baita ere nik uste asko baloratzen dela atal batzuetan ere iritzi artikuluak egotea, ez da, ikustea, ikuspegi kritiko bat zientziaren arloan ere gertatzen ari denaz, eta nik uste edabide berri honek ere horretan sakonduko duela, eta nik uste txalotzekoa dela, ez da, ea oso ondo doan. Bai, niretzat, ni ez naiz harpide, baina gogoa sentitu dut, sare berri edo edabide honetan harpidetu, eta hemendik aurrera bai jarraitzeko zuen jarduna modu gertuago eta patxadatxu batean. Nire ustez, apustu estrategiko oso handia da, kanpotik begiratuta, zientziaren divulgazioan euskerari pixu handia beste modu batera sozializatzeko modua ematen duelako, jende berri batengana iritsi daitekelako modu honetan. Ikusten dut, gazteok begirada oso positiboarekin ikusi dezakegula, gure ganako gerturatzen moduko bat, edo bai, eta gero bestalde, burujabetzaren arlotik iruditzen zait oso importantea dela Elhuyarrek, zuek egiten duzuen jarduna, zientzia munduan ere euskera kokatzeko, euskeraz jardun daitekela azpimarratzeko eta erakusteko gerala hizkuntza aldetik oso hegemonikoek eskaintzen duten hori bezain onak eta kalitatezkoak. Orduan oso txalogarria pausu hau. Hor, Unai zuk aipatzen zenun, izaera kritikoa, baina elkarrizketan ere galdetu dugu egia osteaz, ez dakit, azken aldean edabitan magufo asko ikusten dira, eta ez dakit, horretarako ere ezinbesteko, aldarrikatzen dugu, kazetaritza ona behar dela egia osteari aurre egiteko, zientzia ona ere beharko da, halako feikei aurre egiteko. Halaxe da, eta nik uste oso gertu duela 5 urte izan genuen horren adibide oso on bat, ez da, zegoen jendea esaten horre legia hartuta sendatu zintezkela, eta txertoek ez dutela ezertarako balio, eta abar, eta nik uste Elhuyar bezalako edabideek informazioarekin, datuekin, mai gainean jarri zuela, erreportaje batean baino gehiagotan, eta inkluso hitzaldiren bat ere antolatu zuela, gogoratzen dut Elhuyarrek zabaltzeko, pixkate horren inguruan, aipatzen ari ziren zenbait uste eta oker eta zenbait fake news, zuk esan bezala, eta zentzu horretan nik uste oso garrantzitsua dela lan zientifikoa, eta lan zientifiko hori ere gizartera gerturatzeko esfortzu hori, ez da? Nik uste Elhuyar bezalako edabide, elkarte, erakunde, denetarik den Elhuyarrek egiten duela lan hori eta oso beharrezkoa dela iruditzen zait. Lehen Garazi Andonegi agurtu dugu, baina hemen adi gelditu da zuen iritziak entzuten ere, esan. Bai, justu aipatzen ari zineten horren adibide garbia daukagu, momentu honetan, edabide berriaren azalean 3 iritzi artikulu daude, hola, bandalaren jabatean, eta hortxe dago adibidez, txertoei lotutako artikulu bat, ez da, hau da, horrere sortu delako gizartean alako
dinamika bat, txertoekiko kritika bat, eta nola iritzi artikulu kritiko horretan datuak oinarri hartuta ikertzaileak ematen duen haren txertoen aldeko dauden datuek erakusten dute benetan eraginkorrak direla, eta egia osteari pixka bat aurpegia datuak eta emateko aukera. Eta beste bat izan zen duela gutxiko ere, Trumpek esan zuenean, parazetamolak aurrengan autismoa edo sortzen zuela, eta hori atera orduko ere guk segituan atera genuen, datuek, ikerketek, hainbat zer zioten, eta benetan etzegola inolako horrelako, eta borroka hori etengabekoa izan behar da, eta hor zalantzari gabe ze iturritatik kontsumitzen dugun informazioa, ze fidagarritasun maila duten, kontrasteak egiten diren adituekin, benetan horretan ikerketan dabiltzanekin, guk hori dena gure lan egiteko moldeetan sistematizatuta daukagu beti. Orduan, garrantzitsua da, ze hain da erresa gaur egun edozein informazio sortu eta zabaltzea, batez ere, baldin badauka, osagai, deigarri, arriskutsu, alako bat, hoxe, beste modu bateko edukia eskaini behar dela. Orain agurtuko zaitugu garatzen denegi, mila esker gurean izategatikan. Aio. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 9 gaindituta aipatu beharra dugu Peruko Kongresuak kargutik kendu duela Diana Boluarte, Errepublikako presidentea, segurtasun ezari eta krimen antolatuari aurre egiteko ezgaitasun moral iraunkorra dela esan ostean. Kongresuko presidenteak Jose Llerik bere gain hartuko du lehendakaritza orain. En vista que la presidenta de la República, señora Dina Ercilia Boluarte Segarra, ha sido convocada y no se ha presentado al Congreso de la República, se continuará con el procedimiento de vacancia. Salabadiola, egunon. Parkatu pegi egunon pegi eta egunon entzuleok. Lau kargu gabetzen mozioa aurkeztu dituzte, ezintasun moral iraunkorregatik, herritarren segurtasun faltari eta krimen antolatuaren gorakadari aurre egiteko gai izan ez dela iritzita, 120 marraldeko 122 botorekin, hau da, ekimena arrakastatsua izateko behar ziren 97 botoak baino askoz gehiago lortuta, kargu gabetu dute. Ekitaldi horretan agintariak ez du bere burua aurkeztu, hemizikloaren aurrean bere defentsa egiteko. Aipatuko dugu, 6 hilabete baino ez direla falta 2026ko hauteskunde orokorretarako. Hauexek nabarmenduta ere, aipatu beharra dugu azken orduko ere badela lehen hitz egin dugula, Estatu Frantsesako lehen ministroaren hautagaitza horri buruz, ordua behintzat badakigu eguerdiko ordu 2:30 aurrera joango dira alderdi politikoetako ordezkariak Eliseora. Eta egunaren nondik norakoak ere aipatu beharra ditugu, Itxaso Leon, egunan? Kaixo egunon pegi eta egunon entzule guztiei ere, aipatuko dugu Imanol Pradales Araba Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakariak Maria Txibite Nafarroako hartuko duela ostiral honetan lankidetza protokoloa sinatzeko. EH Bilduk eta BNGak berriz lan bilera izango dute Bilbon Espainiako estatuaren egungo egoera eta nazioarteko panorama aztertzeko. Eta alderdi bereko udal talde batek, kasu honetan Donostiako EH Bilduk agerraldia egingo du Donostia kulturaren berrantolaketa proposatzeko auzoetako festen aferari erantzuna emateko. Tokian tokiko aipamen hauekin jarraitzeko, Iruñan Palestinaren aldeko elkarretaratze feminista egingo dute arratsaldeko 7:00. Eta lan kontuetan, Pasaiako Beti Aingeru arrantzontziko tripulatzaileek pairatzen duten tratu txarra salatuko dute goiz honetan Getarian. Aipatzea ere, Bakearen Nobel saria iragarriko dutela goizeko 11:00. Eta amaitzeko kulturekitaldietan, Eider Rodriguezek Dena zulo bera zen liburu aurkeztuko du, IPES elkarteak La maleta de
Urdaibai liburua Bilboko Azkuna Zentroan Visiones Cuánticas instalazioa aurkeztuko dute eta San Telmo Museoko laborategian berriz Racionalismo de Campo erakusketa. Hoiek dira ostiral honetan espero ditugun aurreikuspenak. Eskerrik asko itxaso. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazorarik? Ez dago aparteko arazorik Euskal Herriko errepidetan pegi. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarruziak. Egonkortzera egingo du eguraldiak ostiral honetan. Goizan oraindik hodei asko agertuko da zeruan, hodei hauek beti ere trinkoagoak izango dira Kantauriar isurialdean, eta bertan oraindik goizean zehar tarteka euri txiki pixka bat izango da, bereziki mendi inguruetan eta lurraldearen mendebaldean, hau da Bizkaian eta Araba iparraldean. Ego isurialdean aldiz, hodei askorekin hasiko da eguna, baina goizean zehar pixkanaka ostarteak nagusitzen joango dira eta eguerdi alderako eguraldi polita geratuko da. Arratsaldean Kantauriar isurialdean bertan ere ostarteak irikiko dira, baina zerua ez da guztiz garbi geratuko, ego isurialdean aldiz eguraldi eguzkitsua nagusituko da egunaren bigarren zatian. Iparraizeak joko du, tarteka bizi, bereziki arratsaldean eta lurraldearen hegoaldean, temperatura minimoek eta maksimoek antzeko baloreetan jarraituko dute, minimoak 10 eta 17 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauriar isurialdean 18 eta 20 gradu bitartean, eta ego isurian 17 eta 23 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean eta altu samar dauden lekuetan emango dira, altuenak aldiz, Erriberan. Informazioaren aria. Eskerrik asko kilometroak 25. Egun paregabea izan da. Euskara, festa, musika eta elkarlana. Guztion laguntzari esker, ikastolen eta euskararen etorkizuna indartu dugu. Mila esker voluntario babesle eta parte hartzaile guztiei. Zuen ilusioa izan da arrakastaren gakoa. Euskara bizirik eta kilometroak aurrera. Hurrengo urtera arte. Elkarrekin salto euskarara! Burdindegi honek lanerako babesa duen arropa teknikoaren eskaintzarik osoena dauka. Segurtasunik handienarekin ekipatzeko beharrezkoa den guztiarekin. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Tresnak, pintura, eraikuntza materialak. Bai, Alkainen! Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Goizeko 9:07 dira, hemen jarraitzen dugu, naiz irratiko informazioaren arian, analisi mailaren tenorean, gaurkoan Unai Fernandez de Betoño eta Malen Dominguezekin, eta entzun dugu 9:00 Peru bera albiste dela, Dina Boluarte, Errepublikako presidentea, kargua betu dute. En vista que la presidenta de la República, señora Dina Ercilia Boluarte Segarra, ha sido convocada y no se ha presentado al Congreso de la República, se continuará con el procedimiento de vacancia. Aipatu dezakeguna da bete-betean sartu gabe, Dina Boluarte akaso polemika apur bat izan duen presidenta izan dela, joera kontserbadorekoa, gainera berak Pedro Castillo ordezkatut zuen, hauteskundetatik irten zen aukera ezkertiar bat, baina gobernuak sekulako zalapartak ere izan zituen. Malen eta Unai, ez dakit animatzen zareten honi buruzko aipamenen bat egitera, zuen esku guztien dut, ez dakit. Ez, besterik gabe nahiko harrigarria dela, ezta? Badirudi arrazoi nagusia dela violentziaren aurreko jarrera ez nahikoa erakutsi duela eta horregatik kargua betu dutela, ezta? Ez dakit, paralelismoak egiten baldin badira beste herrialde batzuekin, ez dakit, nik uste pixkat harritzekoa dela besterik ez.
aurrera jarraituko dugu, baina bai, aurreikusitako aipagai batean murgildu beharra dugu, estatu frantsesean zer gertatzen den, egun honetako aipagai nagusietako bat izango da. Emmanuel Macron, Frantziako presidenteak, bere buruari ezarri dion epea agortzear da, oraindik zalantza asko daude, lehen ministro berria izango denaren inguruan, mai gainean galdera asko. Sebastian Lecornu berri izendatuko du, Matinoneko jauregira sozialista bat helduko da, politiko ez den profil tekniko bat akaso, kontsultaldi berri bat izango ote da, pentsioen erreformari buruzko erabakiak atzera botatzen baldin baditu egonkortasuna helduko da estatu frantsesera. Kiniela asko daude, zalantza asko, azken kinieletan ere Jean-Louis Borlonen izen ere da gehien entzun denetako bat, Jacques Chirac eta Nicolas Sarkozy presidente eskuindarraren ministro oia. Gurean askotan aipatu izan dugu, errezeta berdina erabiltzeak emaitza berdina izaten duela, ondorengo minutuetan ere, ondorengo elkarrizketatuarekin horixe berare aipatuko dugu, baina oraingoan badirudiena da, irteera estatu frantsesaren krisi instituzional honetatikan askoz ere zabalagoa izan dela, aukera anitzak aipatu dira, batetikan Asamblea Nazionalaren disoluzioa, lehen ministro berriaren hautaketa, edota zergaitik ez, presidentearen dimisioa. Ez dakit, ikusten duzu, oraingoan apur bat ezberdinagoa denikan, krisiaren irtera hori aukera gehiago eskaini direlarik? Bai, nik ikusten dut, egoera guztiz nahastuta dagoen honetan, aterabidea edozein izan daitekela. Hola gordinki esan da. Gero ikusiko da, Macronek hartu dituen egun hauen zertarako ematen duten, benetan pertsona berri hori izendatzeko tartea daukan. Nik uste krisi guzti honek erakusten duela Macronen proiektu neoliberal eta Frantziaren zentralismo sutsu hori gainbera betean dagoela. Eta Parisek ez diela, Parisek esan nahet, gobernu frantsesak ez diela erantzuten, Frantziaren barruan dauden nazio, kolektibo eta pertsona mota ezberdinen beharrei, eta hortik ere ahotsak altxatzea, bakoitzak bere aldarri horiek eginez, Ipar Euskal Herriaren kasuan bezala. Nik krisi hori politikoa dela esango nuke, baina ereduaren krisia ere esango nuke badela, zentralismo horrek eta oligarkia baten mesedetan jardute horrek ez diola ekarri ezer honeik oraingo gobernu honi. Nahi? Nik uste Macronek bere burua aurkezten ez badu usteko presidentzia, Republikako presidentzia, eta ez badu disolbitzen Asamblea Nazionala, geratzen zaion aukera bakarra dala azkenik lehen ministro bat aukeratzea, baino ez berak nahi duena, baizik eta Fronte Popular berriarekin adostuta, ez da, zenik horre uste dute ondala aurreko lehen ministroen arazo nagusia, ez zirela ondo ikusiak Fronte Popular berriaren partetik, alegia indar gehiengoa daukana Asamblea Nazionalean, eta zentzu horretan ere ikusi beharko da lehen ministro horrek nola afrontatzen duen, oaintxe bertan, Frantziak eskuartean daukan arazo nagusietako bat izan daitekela defizita, nola lortzen den defizit hori onbideratzea, baino austeridade garaietako murrizketa bortitzak planteatu gabe, ez da. Pixkat azken ordukoak begiratuz, besteak beste aipatzen dena da, dimisioa edota bi jardunaldi bakarrez trantsizio ekologikorako ministro izan zenak, Agnès Pannier-Runacherrek berak esan du, haustura behar dela orain arteko exekutiboekin, ez duela makronista izan behar, beste azken orduko bat ere bada François Bayrou lehen ministro izandakoa
eta UDEF alderdiko lidera ez dela Elixean izango gaur ordu 2:30 bilkura horietan. Hor asko aipatu den Pierre Moscovici ere, BFM-TV eskaini berri duen elkarrizketan ere esan duena da, berari inoiz ez diotela proposatu lehen ministro izatea, misterioa nagusia dela oraingoz esango dugu, eta pixka bat testu ingurua maigainean jartzeko eta egoera honi buruzko zertzela da guztiak jasotzeko, gaurko honetan gurekin daukagu, Pello Dufo, EH Baiko diputatu Asamblea Nazionalean, egunon? Bai, egunon. Aipatu ditugu, azken orduko hainbat, ezakit pixkat ziurra dena da, ordu 2:30 alderdi politikoetako ordezkariak Elixeotik igarota, albisteak izango ditugula. Zalantzak nagusi dira, oraingoz behintzat ezin dezakegu ezer argia baiezatu, baina ontzuk zer espero duzu? Nik espero nuke ezkerreko gobernamendu bat, baina egia egan ez dut sinesten hortan, zenta makronistak hala ere tematzen dira horien helburu politikoen inguruan eta haien politika ekonomikoaren inguruan, orduan eskat iluna ateratzen da egoera, biziki, gertatzen dena da, alderdi guzietako buruek, hastian egon naiz Olivier Faurrekin, alderdi sozialistako buruarekin, eta berak egan induen goizeko batak eta erditan mail bat jaso zuela gomidatzeko arratsaldeuntako bilkurara. Horrek erakusten du ez dela bat ere aurre ikusia edo azken momentuan antolatua eta zinez nahiko berezia da Frantziar estatuaren egoera, hola ustea, azken momentuko bilkura baten esku, ez dakit, nola zer aterako den bilkura horretan, nian haintzinetik zerbait erabaki den eta horra orkesteko izanen den ala horretan erabakitzeko, baina nahiko nahasia maiten du egoerak bai. Horre aukeren artean ere, zurrumurru batzuek aipatzen zuten zen Sebastian Lecornu berriro izendatu dezakela Macronek, horretarako ere espekulazioak egin dira kazetari helarizitako horretan, ze Barnierrek utzi zuenean esan zen lehen ministro berria izendatuko zela, orain esan da lehen ministroa besterik ez dela iragarriko, ez dakit Lecornuren errepikapena zer uste duzu, aukerarik bada horretarako? Bai, nik uste dutala izan daitekera bai. Argiki, gero ulertezina da, baina pentsatzen dut hori dela Macronen gogoan den aukera bai, dudarik gabe. Zenta Lecornuk berak aipatu dolarik nor izan egon behar zen ze perfil egon behar zen lehen ministro, berak aipatzen zuen norbait ez zena presidenzialetan aurkeztuko eta beste hainbeste pundu eta berdin zentrokoa izan beharko litaikera eta berak egan badu ez zela hautagai berriz postu hartzeko, nik uste dut lehentasuna dela Emmanuel Macronentzat Lecornu berriz izendatzea alta gizartak ez luke ulertuko igandean gobernamendua aurkeztu astelen goizean demisioa eman eta berriz izenbatzen balu Lecornu jauna inork ez luke ulertuko gaur egun, baina uste dut Emmanuel Macronen buruan hori dela lehentasuna bai. Zakit horre, aipatu duzu, gaueko ordu bat erdietan heldu den email horrekin, improvisazioa azken momentuko gauzak badaudela, baina izan daiteke gobernu orkestua osteko dimisio hori aurretiaz pentsatutako zerbait estrategia puntu bat ere egotea ohartarazpen bat egiteko edo maigainean azken kolpe bat emateko esanez hau da daukagun azkeneko aukera? Bai, pentsatzen dut olako zerbait izanen dela, baina autua egina duela diadanik eta berak eganen diela alderdi guziei disoluziorik ez barin baduzuen nahi eta hori da batzen dituen helburua iduriz alderdi guzien horien artean
eta eganen die, nik bera ez izendatuko dut, eta zuek ez duzue bota beharko ondoko hilabeteetan budjeta bat lortu arte, bestela nik asamblada disolazionatuko nuke. Pentsatzen dut hori izanen dela hortan aipatuko dena, baina gero zaila da, aurre ikustea bakigu Emmanuel Macronekin, pentsatzen delarik zerbait eginen duela beti kontrakoa egiten du, lehen disoluzioa niork ez zuen pentsatuko, eta bere Emmanuel Macronetik bizki urbil ibiltzen zirenak ere ez zuten sekulan pentsatuko, orduan bakigu dena posibilidera berekin, orduan ikusi beharko da nola pasako den arratsalduntako bilkura eta zer aterako den hortik. Horre, hain zuzen, gurean hainbatetan aipatu izan duzu, errezeta berdina erabiltzeak, emaitza berdinak ematen dituela, ezakit, oraingoan ere hala izan da, hori gertatu da orain artean? Bai, hala izan da, eta ikusten da orain makronista edo zentrista initzek gora aipatzen dutela ezkerrari irekitzea, ezkerrarekin lan egin beharko dela eta guzi, baina uste dut Emmanuel Macron tematzen dela, eta ez dela hortara joan nahi. Horren ez dakit, piskatzaila da, egoera nahiko lamrotsua, ez dakit, ez da deus argi ikusten gara iuntan, nork pentsatuko zuen igandean gobernamendu bat izendatuta biharramunean bere demisioa emanen zuenik, nork orduan zaila da. Gaur egun zinez egoera berezia eta gertatzen dena da presidenzial hauteskundeak heldu direla urte eta erdiren buruan, eta Parisen alderdi guziek hori dute gogoan, eta horre arat begira ari dira pentsatzen estrategiaz, eta azken finean jendartearen interesa bide bazterrean egoten da. Hori dela kezkagarriena. Ez da bada ekonomiarena, baina jendarteak sufritzen du, makronismoa bota nahi zuen, eta makronismoa hor dugu beti, eta jendartearen zat aterabideak ez dira momentuz. Ordan hori uste dut aserrea gero eta handiagoa dela, eta ez bada hobetzen egoera hori laizter pentsatzen dut karrikak beteko direla, zenta ez da onargarri gertatzen ari dena gaur egun. Horre, gobernuaren, dimisio osteko erreakzio uholde horretan ere aski deigarria izan zen, Eduard Filipek esan zuela Horizons alderdiko liderrak aldarrikatu zuen, aurrekontuak itxi aurretikan akaso hauteskunde presidenzial batzuk egin beharko zirela, deigarria izan zen hau, orain artean Emmanuel Macron sustengatu duelako, Gabriel Attalek ere, lehen ministro izandakoa bera ere, eta esan dezakegu ere ia Macronen politikari kutxunetako bat izan denak ere adierazi zuen, ez zuela presidentearen erreakzioa ulertzen, ez dakit, horre Macronin inguruan ere zerbait gertatzen ari da, hor BFM telebistan ikusi genuen bakarrikan, Parisetikan oinez, geroz eta bakartuago dago presidentea? Bai, eta hori argi da aspalditik, disoluzioaren ondotik janik agertu zen nahiko bakarrik, eta gero eta jende gutxiago bada bere inguruan, eta bere diputatuek ez bazuten ulertzen lehen disoluzioa, orain gutxiago ulertzen dute gertatzen ari dena. Hori argi da, eta gainera bakigu ikerketetan bere alderdiak sekulako bozka helburu edo gogo galtzen ari dela, eta beraz, egin joko moldea ere da presidenzialei begira, horiek pentsatzen dute ongi itzatekela Macronetaz berestea, beste norbait plantan emaiteko, eta egin burua pixka bat suritzeko edo garbitzeko, makronismoaren egoera bizki latza da, jendartearen zat,
eta inork ez du gehiago nahi olako norbait estatuan, alta horiek nahi dute hala ere, ibilbide politikoa segitu orduan. Urruntzen badira Macronetik, pentsatzen dute agian ateratzen alko direla hautagai agian presidenzial hauteskundeetan. Hori dute ere helburu, baina Macron bakarrik dela hori bizki argi dugu denok gero eta bakardade handiagoan hori argi da bai. Eta ez dakit, Sebastian Lecornuk France TVn esan zuen ez zela Emmanuel Macronek dimisio aurkezteko momentua, segurtasun nazionala edota nazioarteko interesak jokoan daudelako, zuk presidentearen dimisio nola ikusiko zenuke? Nik uste dut ardura zibiltzen bazera, bai, kenduko zera hortik, postu hortatik. Bosgarren Errepublika Frantzian dio gizon bat badela estatuaren gainean, baina gizon horrek behar duela estatuaren edo gizartearen erronka lehen etxi behar. Eta ez da bat ere hori General de Gaulek hori egin zuen eta gaizki pasazerarik hauteskundeetan bere alderdiarentzat bere burua demititu zuen. Alta Emmanuel Macron, ez da bat ere hortakoa, berak bere burua ikusten du, eta hortarako, bai, nik pentsatzen dut bere demititu beharko litaikera agian, baina ez da gure esku. Hori berak egin behar du, bere ardurak hartu behar ditu. Gizartearentzat gaur egun, egoera korapilatxo untatik ateratzeko aterabide iraunkor bakarra da uste dut. Baina arrisku handiena da eskuin mutuak hartzea poderea eta hori ere ez duguna orduan egoera komplikatua, aldiki. Bai, hain zuzen, krisi honen ondorietako bat ere bada, haustura izan dela fronte herritar berrian, bereziki alderdi sozialista eta Frantzia intxumituanen arteko talka hoiekin, zuk talde parlamentaria partekatzen duzu sozialistekin, ez dakit, honek nola eragiten dizu? Bai, komplikatua da egoera hori ere bai, eta hori da kezkagarriena uste dut, eta gaur egun eskuin mutura igotzen bada, ezkerra zatiturik joaten bada, ezkerrak galduko du. Eta inork ez du nahi eskuin mutura poderean eman. Ordan komplikatua da, eta entzumituen artean Jean-Luc Mélenchon nek nahi du bere burua ikusi hautagai ezkerrarentzat presidente izaiteko, noiz, akigu Jean-Luc Mélenchonek bere buruak beldur sortzen duela gizartean, parte batentzat bederen, eta hori da kezkagarriena. Intsumituak ez dute besteekin hitz egin nahi elgarren artean norbait izendatzeko, ez bada Jean-Luc Mélenchon. Eta beraz, hien estrategia hortik doa. Astean aipatzenen bezala, horiek ere presidenzialak begiratzen dituzte, eta pentsatzen dute salbatzailea haien alderdiko burua dela, eta nik pentsatzen dana da gehiago ezkerrean elkarlanak dola sortzen indarra eta ez pertsona batek. Ordan ongi litzateke bai berriz main inguruan emaitea ezkerreko alderdi guziak eta gizartearen zatobekuntzak lehen etxi eta elkarrekin lanean eman elkarraituz azken finean. Eta hori gizartak hori txoiten du eta uste dut hortara joan beharko garera nahi badugu garaipen bat lortu eta gizartearen onerako ibili. Noizan behin ere irteten da, izen propio bat, ezakit itxasoak baretu ditzakelakoan, eta gaur bertan, zehazki, trantsizio ekologikorako ministro dimitituak ere baieztatu du. Orain, egon daitekela, Bernat Cazenau momentu bat, bera izan zen, lehen ministroa François Hollande estatuko presidente zela, ez dakit, zuk aukera nola ikusten duzu, sinesgarria da? Nik eranen nuke ez dela ezkerriko norbait, zentrista da, François Hollanden mandatuaren bukaera
bizki zentrotik hurbildu zen, eta Emmanuel Macron bere gobernamendutik ere atera zen. Orduan nire iduriko horrek ez luke deus aldatuko politika ekonomiko gaur aplikatzen den politika ekonomiko hortan, eta jendarteak aldaketa behar duela eta eskatzen duela. Orduan nik ez dut pentsatzen ez zinez atera bide behar diteikela. Nire iritzia da bakarrik, baina nire iduriko ez. Beharko ditaike zinez ezkerreko politika bat, nun erretreten erreforma bertan bera uzten den, nun oreka bat edo justizia sozial bat, baita ere justizia zergari begira plantan emaiten den, zebakigu aberatsek hainitz aberastu direla, eta orain arte gero eta gutxiago pagatzen dute zerga gisa, hori ez da normala, noiztikek beti berdin pagatzen duten, eta hilabete sariarekin ez duten lortzen. Orduan orain jende sumean egoera hobetu behar da, hilabete sariak igoaraziz, eta hori da, lehen helburua, ez dut ikusten nik kaznaf bat horren gana jotzen. Alta hori da ezkerraren helburua, eta nik hori lehenesten dut. Hor ere baita ere, asko hitz egiten ari da gobernu krisi honetaz zentzu ekonomikoan, eta aipatzen da, bideko harrikozkorretako bat izan daitekela erretretaren erreforma. Hau bertan bera utziko balitz, akaso gobernu egonkorrago bat sortzeko aukera egongo litzateke? Ez da behar den gauza bakarra. Hilabete sariak igoarazi behar dira baita ere, eta diru zora sortu bada hainitz laguntza enpresa biziki potoloei emanez, orain dirua joan behar da bida horien sakeretara. Eta horreka bat berriz plantan eman behar da, eta erretreten reforma da bat, baina ez da bakarra. Ordan nahiko orokorragoa da, eta main gainean eman diren hiru behar diren gauzak dira erretreten reforma, hilabete sarie sumeak igoarazi, eta beraz oreka edo justizia fiskal bat gaur egun ez dena. Eta horre aipatu duzu Olivier Faurrekin hitz egin duzula, bera Alderdi Sozialistako burua da. Ez dakit, berak zer esan dizu, berak zer aurre ikusten du? Berak ez daki. Zenta jakiten duenean goizean iratzakita baduela bilkura bat, eta mailak irekitzen ditu, eta batak eta editan, edo batak eta laurdenetan mail bat Elizetik hitzordu bat eskatzeko nahiko ez dut hitzik ere harrigarria da. Nola badakigu orain asteren goizetik gobernamendurik ez dela, eman zituen 2 egun Lekornuri elkarrizketak eramaiteko. Lekornuk bere emaitzak atera ditu, eman ditu 2 egun erraiteko 2 egunen buruan ministro bat izendatuko dut, eta hor gelituko dira zakitnik 6 edo 8 horan, eta orduan biltzen ditu alderdi guzietako buruak. Zentzurik ez du, aintzinetik egin beharko zuen. Ez zuen Lekornik egin behar alde batetik, berak egin behar zuen. Berak du, Emmanuel Macronek edo presidenteak du izendatzen ministroa, eta berak zituen elkarrizketak eraman behar, eta ez ditu eraman, eta orain azken momentuan, noiz arratseko 8 agian ministro izen bat atera beharko luken, orain biltzen ditu alderdiak, nik ez dut ulertzen. New York ez du ulertzen, egia egan, kezkagarria da, beldurgarria da, eta egia da, jendartea ari dela pentsatzen, edo galeiten, ze badakien ere zer nahi duen, zer behar den Frantziar estatuaren zat. Azkenean uste dut ez dakiera ere. Badakiera berak nahi lukela, baina hori baino aratago ez dugu bat ere argi ikusten zer den bere helburua.
ikusi beharko dugu, ea zer gertatzen den. Egiari zor, ezin izan dugu gauzak nahi beste argitu, une honetan ere, Jean-Luc Mélenchon, Frantzien txumituko liderra ere, adierazpenak egiten dago, eta esan du, gaurko Eliseon egongo den bilera ronda hori desfile bat izango dela eta kaosaren arduraduna bertan dagoela, pixkate aipatzen zenuen Peio presidentzalatara begira. Bai, hori da. Guzti hauekin gelditzen gera, Peio Dufo, EH Baiko Diputatu Asamblea Nazionalean, egoera argitzen den, eskerrik asko gurean izateatik. Bai, mi esker zure. Zinez, egoera aski konplexu, aukera askotaz hitz egin dugu, gauza asko gertatu dira aste honetan zehar, kinielak ikaragarriak dira, baina ez dakit, elkarrizketa amaitu sentsazio batekin, nahita ezinekoa, ezin izan dugulako ezer argitu, guztia Macronen buruan dagolako, malen, ez dakit. Bai, ez dakit, da laino bat aurrean eukitzea bezala, eta ez dakizu oso ondo zer gertatuko den, nondik aterako den Macron, Peiok aipatzen zuen, lehenago ere, espero zuenean zerbait egitea, justu kontrako egiten zuela, orduan, ez dakit, egoera honen aurrean, nik uste dut dagokion ardura hartu beharko lukela, sinesgarritasunik ez galtzeko komeni zaiola lehen zerbait egitea, eta batez ere, Peiok esaten zuna, hauteskunde batzuetara iritsiko bagina, eskuin muturrak indarra handia eukiko luke, ezkerra bereizita joango balitz, orduan, nik uste dut ez zaio beldurrik euki behar, baina kontuan hartu beharreko elementu garrantzitsua da, eta Macronek horrekin jolastea ere ez zaio komeni, orduan. Akaso hori bera izan daiteke ziurrena, Unaizuk zer diozu? Nahiko harrigarria dela Peioke kontatu izkigun gauzak, ezta? Ematen zuen, behin Macronek ez badu dimititzen eta behin legislatiboak ez badira deitzen, bilatu beharko litzatekela konsensu gutxieneko hautagai bat, oraingoan pixka bat ezkerraldera, ezta? Lehen esaten nuen bezala, Frente Popular berriarekin gehiago hitz eginez, eta batez ere, zure galderen atzean ere ikusten zen bezala, aurrekontuaz hitz egiten, ezta? Aurrekontuan minimo batzuk adosten eta murrizketa planteatu ziren murrizketak hain handiak ez planteatzen. Osasunean esatetarako planteatu zen 5.000 milioi euro jeiste aurrekontua, eta gero badago hortxe beste gai bat gutxitan aipatzen ari den azken boladan, baina Macronek iragarri zuen defensako aurrekontua igo nahi zuela 110, ezta? Horretarako behar zituen 6.500 milioi gehiago sartzea defensan, berrarmatzerako, datozen 2 urtetan, eta hori ere nik uste izan dela, arazoen iturrietako bat. Zentzu horretan nik uste ikaragarria dela ikustea nola gaueko ordu bat aterdietan e-mail bat bidaltzen zaion Alderdi Sozialistako buruari, esateko bilera batera joan behar dela gaur arratsaldean, eta honek ez dauka bat ere itxura honik, ezta? Atzo Macronek ematen zuen gehiago interes handiagoa zeukala geopolitikara jolasteko, ezta? Hortxe zegoen, Palestinako arazoak konpontzen palestinarrik gabe, eta ez dakit haserrea eta harridura sortaraziko du honek frantziar herritarren artean. Hor Peio Dufok ere esan du, aterabide iraunkor bakarra, Macronen dimisi izan daitekela, baina noski hor eskuin muturrarekin topo egiten dugu. Hor jokatzen ari dira, bai Frantzian eta baita Espainian ere, ezta? Nik uste egoera desegonkor batean daudela bi gobernuak, eta biek daukaten baza nagusia da eskuin muturra datorrela, ezta? Hori esatea. Ez dakit nahikoa den estatu batean ez bestean, ezta? Nik uste politagoa litzatekela Peiok esan bezala proposamen eraikitzaileagoak egin, justizia soziala oinarri gisa jartzea eta zentzu horretan soldaten igoera batzuk planteatzea, zergen birbanaketa justuago bat planteatzea eta pixkat positiboan eraikitzea eta ez beti ere mamu horrekin ibiltzea, mamua existitu arren, ezta? Bai, ni guztiz ados. Egia da, eskuin muturra etortzearen ideia hori etengabe aipatuz, indartzen dezula eskuin muturraren
diskurtsoa edo ez beraien egoa eta beldurra digute, orduan izango da guk ere lortu dezakegula, orduan askotan aipatzen da marko batean jokatzen dezunean marko hori indartzen ari zerala, orduan Unaik esaten zuen bezala hori aipatu bai, baino proposamen eraikitzaileak egin behar dira, jendearen bizitza hobetuko duten proposamen horiek egikaritzeko gaur-gaurkoz bai Frantzian eta bai Espainian ematen du gobernu hauekin aukera dagoela eskuin muturrekoekin baino gehiago. Orduan, egoera horiek aprobetxatzea ezinbestekoa da, eta ez eskuin muturraren beldur horrekin bizi. Orduan, probestu behar dira egoera hauek. Horre, hain zuzen, Dufok ere elkarrizketan esan du, alderdi politikoak ere asko pentsatzen dabiltza 2027 urteko hauteskunde presidenzialetan. Isasare sozialean topatu nuen, txio bat dagoeneko hor mugimenduetan daudenekin, eta pixka bat aipatuko ditugu batzuk. Eduard Philipp, bera Horizonsa alderdikoa da, Emmanuel Macron sustengatzen zuen, lehen ministroa izana da, Gabriel Attal, berez Macronen errelebotza eta akaso har daitekena, Jael Braun-Privet, gaur egun Asamblea Nazionalean bertako presidente dena, François Bayrou, lehen ministro izandakoa eta UDEF alderdiko buruzagia dena, Elisabeth Born, lehen ministroa ere izan dena, Bruno Le Maire, finantza ministroa izan dena, eta orain, Le Republicans alderdiak begiz jota daukana guztiz, finantza krisiaren errudun gisa, Jan Castex ere bai, orain trenen kontuetan ibiltzen da, trenen inguruko sozietate publikoak zuzentzen, baina berare izan zen Macronen lehen ministro bat, Laurent Wauquiez eta Bruno Retailleau, biak Le Republicans alderdikoak, beraiek ere argitu beharko dute zer egin, Michel Barnier, lehen ministro izandako ere bai, Bernard Cazenau, François Hollande, dagoeneko presidente izandakoa, Rafael Glucksmann, honekin zalaparta ere egonda edabide publikotako arduradunak bilera bat egin zutelako jatetxe batean bere bide presidenziala sustatu behar zela esanez, eta zalaparta eta guzti, hor dago, Jean-Luc Mélenchon bera, Ségolène Royal, alderdi sozialistarekin ministro izan zena, Manuel Valls, guztiok badakigu ere zer nolako ibilbidea izan zuen Bartzelonako alkatetzara salto egin nahi izan zuenean, edota baitare nolako itzulera izan duen gobernu frantsesera, ultraeskuinetikan Jordan Bardella, edota Marine Le Pen, eta baita de Eric Zemmour ere aterako da, bere diskurtso muturreko horrekin, zakit hemen izen asko aipatu ditugu, baina guztiek orain, beraien aman komuneko elementuetako bat ere bada pixka bat banitatearen poto horretan dabiltzela guztiak sartuak, eta pixka bat Peio Dufok esaten zuen bezala jendearen interesa bazterrean gelditu dela, ez dakit honek etorkizun handirik ez dauka hola jarraituz gero, Malen? Ez. Oso ados. Bai, etorkizuna oraintxe bertan ez dakigu zertan egongo den, egoera korapilatsu honek askatu beharko da nolabait, eta ea gaur arratsaldeko bilera horrek zer ematen duen. Espero ezagun ezkerrerantzko joera hori gertatzea, eta Frantzian bizi diren herritarren mesedetan jardutea. Hemendik aurrera, Pelok aipatzen zituen hilabeteko sariak hobetzen, zerga erreformak eta progresibitate horiek ezartzen, enpresa handiekiko aipatu diru fluxu handiak egon direla enpresa handiak babesten, eta diruztor guzti hori konpondu dadin, eta hobeto bizi daitezen. Unai? Sentsazioa daukat, banitatearen gailurrean, zuk aipatzen zenuen banitatea, peli hortxe dagola Macron, eta zentzu horretan ez du ematen dimitituko duenik, eta esan bezala nik uste, lehen ministro berri bat ezagutuko dugula arratsaldean,
sentsazioa daukagu denok nik uste, eta izango dela berriz ere zentroko edo Macronetik oso urrun egongo ez den persona bat. Nik errepikatuko nuke Peiok esan duena. Hemen, persona bat izan, ala beste bat izan, behar bada hori ez da garrantzitsuena, elkarlana baizik, eta proiektu eraikitzaileak eta politika ekonomiko justuago baterantz ibiltzea. Ea arratsaldetik aurrera panorama pixkate argitzen den. Aurrera egin behar dugu eta arrokeria horretaz asko dakien pertsona bat ere aipatuko dugu. Zehazki, Hamas eta Israelen arteko suetenari ginga jarri nahi diot Donald Trumpek, Egiptora joatea aurreikusi du akordioaren sinadura ekitaldia egitera, eta modu honetan irudikatu nahi du bera dela gaur banatuko den bakearen Nobel sariaren merezidun, historian inork egin ez duena egin duela aldarrikatu du 9 hilabetetan 8 gerra gelditu. I know this, that nobody in history has solved 8 wars in a period of 9 months. And I've stopped 8 wars, so that's never happened before. But they'll have to do what they do. Whatever they do is fine. I know this, I didn't do it for that, I did it because I saved a lot of lives. Benjamin Netanyahuen parauak magnatearen ametsa uspotu du. Sare sozialetan adimen artifizialaren bidez egindako argazki bat argitaratu du, non Netanyahuk berek ematen dion saria. Eta Donald Trump Ameriketako Estatu Batuetako presidentearen hautagaitza honek eztabaida zabaldu du berriro ere, bakearen Nobel saria estatus ikurra den edota benetako bakelanaren aitortza. Atzera botoko dugu begirada. 2009an Obamak bakearen Nobel saria lortu zuen, etxe zurian urtebete baino gutxiago zeramala. Erabakiak bere aholkulariak ere harritu zituen, David Axelrodek prentsaren galderei egindako erreakzio ironikoak islatu zuen bezala. Elliot Cohen irakasleak gogorarazi zuen orduan, ondoren Obamak 3. gerra abiatu zuela Iraken, Afganistanen jarraitu zuela eta Libiako Gaddafiren erregimena Europatik kentzea babestu zuela. Eta hala ere, Norvegiako agintariek nazioarteko diplomazia eta herrien arteko kooperazioa indartzeko ahalegin apartak egiteagatik justifikatu zuten. Are, eztabaidagarriagoa izan zen, Henry Kissingerren kasua, 1963an Vietnamgo gerrari amaiera eman zioten Parisko bake akordioengatik. 4 urte lehenago, 1969an, Kissingerrek Kanputxako bombardaketa agindu zuen, 150.000 heriotza zibil baino gehiago eragin zituena. Erabaki horien inguruan sortu den polemikak zalantzan jarri du zenbait urtetan sariaren zilegitasuna eta koherentzia. Eta hala ere, Trump bezalako figurek estatus globalaren simboloa bilatzen dute, naiz eta historiak erakusten duen bezala bakearen Nobel saria jasotzea ez den beti lortu izanaren parekoa. Honi buruz ere aipamen bat eskatuko dizuet. Donald Trump denok badakigu pertsona diruduna dela, eta horre askotan beti galdera klasikoa izaten da. Diruak zoriontasuna ematen du? Gizon honek daukan dirutzar guztiarekin, diruarekin lortu ezin dezakena lortu nahi du, orain Nobel saria, eta horretarako diplomazia estatu batuarra ere erabiltzen ari da, ezakit aipatzen genuen, galdetzen genuen testuinguraketa honetan Nobel saria estatu sikurra da, ala benetako bakelanaren aitortza unai? Claro, bera estatusaren bila doa, ez da, ume kapritxoso bat da, arazoa da arriskutsua dela, ez da, eta bere esku dagoela, munduko herrialde boteretsuenetako bat, eta zentzu horretan nik uste nahiko barregarria, zezateagatik tristea dela berak pentsatzea bakearen Nobel saria merezi duela, ez da? Ez dugu ahaztu behar, oaingo suetena berresten baldin bada, alde batetik noski zorioneko berria da bizitzak salbatzeari begira, laguntza humanitarioa sartzeari begira, baina ez dugu ahaztu behar bere ustezko bake planean zenbait puntutan aipatzen dela berreraikuntza eta aipatzen dela esate baterako Gazan ezarri behar dela
protektoratu bat non zergak apenas egongo diren. Alegia ja badagoela pentsatzen hor zer nolako negozio egin dezaketen eta nik uste nahiko barregarria da berak pentsatzea Nobel saria merezi duela. Aipatu dezue hasieran bazegoela adimen artifizialarekin egindako bideo bat Netanyahu ematen ziola saria, nik uste behar bada saria eman beharko lieketela biei, ezta? Ez dakit nik, balen. Bai, ez dakit nik horrere zalantza handiak ditut. Ez, nik uste dut Donald Trumpek bakearen Nobel saria eskatze hori bera dela, eskuinak oro har mundu mailan egiten duen, ez, aberrazio bat bota eta gero hori desmontatzen saiatu hartzera jendeak ikus dezan, hori nik uste Trumpen kasuan nahiko agerikoa dela, bakea ez duela zabaltzen eta hori pentsatzen duena nik uste pixkaten gainatuta bizi dela. Karo, orain Gazako bakeitunaren proposamen honekin, bai egia da genozidioarekin jarraitu baino askoz aterabide hobea dela, baina unaik aipatzen zituen hori ezergarik ez, gobernu teknokrata bat ezartzearen ideia hori, hori aztertu beharko da eta ikusi beharko da prozesu hori nola gauzatzen den eta zer ematen duen. Egia da, ez dugula ahaztu behar, Trumpek estatu batuetan bertan egiten ari den sarraskia, migratu duten pertsona kanporatuz, ematen du orain Gazakoarekin bere burua ez zuritu, baina ez medailita bat jartzen ari dela eta orain arte egindakoa ematen du estatu batuen mesedetan egiten duenez, ez duela ezer txarrik egiten, baina ez da ahaztu behar kanporak eta prozesu horiek etengabekoak direla, beraien herrialdean ere. Honi buruz ere iritzi deigarri bat ere topatu du goiz honetan, ez dakit norrena den, baina aipatzen zuena zen, jakinikan Donald Trumpek zer nolako boterea daukan, une honetan Nobel sari bat ematea berari, akaso garaizegi izango dela, orain sari emanez gero Gazaz antzi egingo delako. Uste horrekin bat egiten duzue? Izan daiteke, bere joko horretan, ez, estatus horren bila baldin badabil, lortu eta gero aztu, baina ez dakit, nik uste berari benetan interesatzen zaiola Israelekin daukan harreman hori indartzen jarraitzea, eta ekialdeko paradisu horren eraikuntzarako lurralde okupatu, Palestinako lurralde okupatuak behar dituzte edo hartu dituzte. Unai? Bai, hemen kezkatzen gaituena da Gazan eta Palestinan egongo den etorkizuna, ez dirudi bere bake planean bi estaturen arteko soluzio baterantz benetan joan nahi dutenik, bai aipatzen da letran hori, baina zeharka irakurtzen badezu, badirudi gehiago arduratuta daudela hori berreraikuntza horretaz, berreraikuntza horren zera ikuspegi inmobiliarioa ari naiz eta kolonizazioarekin daukan zerikusi guztia, ezta? Nik uste nahiko kuriosoa izaten ari dela guztia, gogora dezagun ere Netanyahuk daukalako atxilotzeko agindua oraindik nazioarteko zigorra auzitegitik. Horrek ez dio afektatzen Ameriketako estatu batuei, beraiek ez dutelako onartzen nazioarteko zigorra auzitegi hori, baina hor nahiko barregarria izango zela bakearen Nobel saria ematea, atxilotzea agindua daukan genozida batekin negozioak egin nahi dituen mandatari bati, ezta. Goizeko 10 gutxita gaindituta bestelako kontu bat ere aipatu beharra dugu. Hain zuzen, lehen asaio analisi maila hasieran aipatu dugu edabide berri baten sorrera, gaur batez bi edabide sortzen dira edo argitaratzen dira. Media Basque Irratiaz hitz egingo dugu. Gaur emango da ezagutzera eta horretarako ere emankizun berezia izango da 12 eguerditik aurrera, ordezkari ezberdinak, gonbidatu ezberdinak izango dira, musikari ezberdinak ere, Jurki Ekiza, besteak beste, eta honi buruz gehiago jakin nahian, gurekin daukagu, Oiana Dagerre, bera Media Basque irratiko zerbitzu burua da.
Egunon Peli. Zer izango da, Media Baski irratia? Media Baski irratia izango da, pixkat Media Baskek orain arte egiten duenaren beste atal bat soinuari emaiteko leku. Gaur egun, pixkat Media Baskek Euskal Herriko aktualitatea aintzinera emaiten balin badu, bai webgunean, bai ebdoarekin, orain irratiarekin ere egingo dugu bar gauza. Beste molde bat, pixkat herritarrak hunkitzeko. Eta nola entzungo dugu, zeintzuk izango dira irratia entzuteko bideak? Gaur danik entzun daiteke Media Baske irratia, eta hori da numerikoan, da plusean entzuten alda, baina hori orain arte gutxik duten material bat da, nahi dorran 2020etik eraikiak diren autoetan irrati numerikoa agertzen da. Hortarako entzule gutxi dago momentuan, eta paradas baliatu nahi izan dugu, pixkat beste entzule mota bat edo entzule gehiago hunkitzeko, eta emankizun honekin abiatzen dugu ere, gaur egun Media Bask webgunetik irratia entzuteko parada emaitea, eta hortik webgunean sartu ezkero irratia entzuten alko da, Jaio Media Bask atalean sartu ezkero. Hain zuzen ere, DAB aukerarekin, DAB Plus deitzen zaion horrekin, bereziki estatu frantsesean ere, bestelako mundu bat zabaldu daitekela irratigintzaren zate esan daiteke, eta aukera hori heldu duzue? Hori da, jakin bar dena da plus edatzeko molde horrek ondoko urteetan eremu bakarra izango duela, irratiak ez duela gehiago analogikoan emetituko, eta aukera bertzen hartu. Eta irrati gaur egun FM-an, ari diren irrati guztiek, Ipar Euskal Herrian gutxienez hartu dute leku, da plus horretan, eta parada hartu du beraz Media Bask ekipak hortan izatea ere, eta Euskal Herri mailako, Ipar Euskal Herri mailan entzuteko aukera izango da, eta dagoeneko martxan baita, baina erran bezala oraindik komunikazio gutxi eginda, eta biak martxan direnez, gehiago oihartzun izango du FM-a itzaliko denean. Ostiral honetan saio berezia izango duzue, Media Bask irratiaren sorrera iragartzeko, nolako saioa izango da? Ostiral honetako saioa da pixkat aurrera ematea proiektua aurkezteko, baina ez bakarrik. Aurrera emaiteko ere, hurbileko edabideak ze funtzio duten, ze funtzio izan barko duten. Eta hortarako ere, nola funtzionatzen den egin duen ere autua Media Baskek hori jorratzeko. Nola jorratuko dugun, nola jorratzen dugun egunerokoan aktualitatea, Euskal Herri mailakoa, eta hor partaide ezberdinak kaztariak ere hor izango dira, eta irratia dakizuen bezala, ez da bakarrik elkarrizketaz osatzen, baina musikaz ere, eta musikak duen eta edabideak musikarekiko dugun funtzioa ere aintzinerat emanen dugu, gomita ezberdinak hor izango ditugu, bi artista ere zuzenean etorriko zauzkigu onera, jotzera bi artista, lan berriak aurkezten dituztelako, Jurgi Ekiza eta Amaia Juzpijuz izango ditugu zuzenean bertan, eta hori, pixkat eta gero ondorengoa ere aipatuko dugu, irratia entzule gerozta gutxiago balimada, beste hitz egiteko edo kontsumitzeko molde batzuk ere badira, soinuaren bitartez direnak, eta Media Baskek ere bide hori hartu du, aurrera ematen dugu, eta ikusiko dugu, pixkat autopromo gixako saio bat, baina ber momentuan ere edabidek dugun funtzioa gora ipatuko dugu saio horretan. Eta urriak 13 aurrera, ohiko programazio hasiko da, nolakoa izango da, egunerokoa Media Bask irratian, eguneroko horretan ze saio entzungo ditugu? Media Baskek duen funtsa denez aktualitatea jorratzea, aktualitateko magazin bat eskainiko dugu, egunero. Lehen saioarentzat atxaldeko 5etan hastezken, beraz urriak 13an hasiko da saio hori, atxaldeko 5etatik goiti, eta horre proposatuko ditugu informatiboak. Informatibo ezberdinak, nahi dorran, jakinteko Ipar Euskal Herriko informazio garrantzitsu egunero zein den,
entzune saio hori jakingo dugu. Bertan izango dira ere erredakzioko ekipak osatzen duen gaietaz oinarrituko gira, aktualitatean dagoen gai nagusiak, euskarak ere leku ukango du, eta noski guk Mediabasken daukagunez ero Ebdoa, Ebdoko edukia ere baliatuko dugu, nahi du erran, hortik kronika ezberdinak izango ditugula. Saio bat egunerokoan, ordu bateko aktualitateko magazina eskainiko duguna, eta biharamungo izan 7-8 berg gauza izango da. Hor, tartean, zer? Musika. Euskal musikak leku handia izango du, eta saio musikalak ere entzuteko paraida izango da, beraz, Mediabazki irratia piztu ezkero. Gaurkotasuna, aktualitatea aipatu duzu, ez dakit, pentsatzen dugu gaur egungo garai nahasi hauetan eta begiz jota ere izango dituzuela besteak beste udal hauteskundeak. Noski, eta irrati honetan hori izango dugu ere ondoko hilabeteetan eramanen dugun lana, dakigun bezala herriko bozak direnean, herri ezberdinetako hautagai ezberdinekin mahai inguruak eramango ditugu, herri ezberdinetan present izango gara, eta parada ere azpimarratzekoa da lehen saioa hau iruditan ere ikustenako duzue, baina hauteskundei begira ere iruditan emanen dugu horre irratia irrati filmatua izango baita. Guzti hauekin gelditzen gera, Oiana Dagerre, Mediabask irratiko zerbitzu burua, Kuraia on? Mila esker, Peli. Gaur gauean. Eta goizeko 10:00 segundu batzuk besterik ez zaizkigula gelditzen, agurtuko ditugu baitare, Malen Dominguez eta Unai Fernandez de Betoño. Mila esker ostiral honetan gurean izateatik, asteburuan. Berdin, eskerrik asko zuei. Goizeko 10:00 dira kontuen ganberak egiaztatu du Nafarroko gobernuak Akziona Serbinabar eta Akziona Alegure aldi baterako enpresa elkartei egindako esleipenak kontratazio publikoaren araudiaren arabera egin zirela Nafarroko parlamentuari igorri dion txosten batean adierazi duenez. Itxaso Leon, egunon. Egunon Pili, egunon entzuleok, parlamentuak eskatu zuen txosten hori Maria Txibite lehendakariak galdeginda, eta ukoren txosten batek Santos Zerdan Pesoiko antolakuntza idazkarioia irregulartasunekin lotzen zuela jakin ondoren agindu zuen auditorietako bata. Beste auditoria Oanaren txostena da, hainbat irregulartasun argitara atera zituena eta Nafarroako gobernuak batez etorrita baliogabetzea eskatu duena. Hirugarren bat geratuko litzateke kanpoko aholkularitza enpresa batek egin behar duena eta oraindik esleitu ez dena. Nafarroako gobernuak Akziona Serbinabar aldi baterako enpresa elkarteari esleitutako 4 kontratu dira oraingo honetan aztertu dituztenak alde batetik Navarra Arena egokitzea, artxibo nagusi zaharraren eraberritzea eta herripagainako 2 etxebizitza sustapen. Bestetik, Akziona Alegure aldi baterako enpresa elkarteari esleitutako 5. kontratu bat ere badago Arbizuko ikastetxe publikoan obrak burutzeko. Eta Nafarroan geratuko gara izan ere epaileak 18 urteko kartzela zigorra ezarri dio 2021 bateko azaroaren 7tik 8 gauean Iruñeko espetxean ziegakidea itota hil zuen presoari. Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiko zibileko eta zigor arloko salan errekurritu daitekeen epaian, Probintzia Auzitegiko lehen sekzioko magistratuak espetxeetako idazkaritza nagusiaren erantzukizun zibil subsidiarioa dekretatu du. Erakunde horrek 148.086 euroko kalte ordaina eman beharko dio hildakoaren alaba adingabeari, 75.820 eurokoa biktimaren amari eta 20.000 eurokoa haren bikotekideari. Gainera, epaileak 8 urteko zaintzapeko askatasunaren neurria ezarri dio kondenatuari askatasunaz gabetzeko zigorra bete ondoren. Eta nazioartean lehen ere aurreratu dugu Peruko Kongresuak kargutik kendu duela Dina Boluarte Errepublikako presidentea segurtasun ezari eta krimen antolatuari aurregiteko ezgaitasun moral iraunkorra dela esan ostean. Kongresuko presidenteak Jose Gerik bere gain hartu du presidentetza. En vista que la presidenta de la República, señora Dina Ercilia Boluarte Segarra, ha sido convocada y no se ha presentado,
al Congreso de la República, se continuará con el procedimiento de vacancia. Lau kargugabetzen mozio aurkeztu dituzte ezintasun moral iraunkorragatik, herritarren segurtasun faltari eta krimen antolatuaren gorakadari aurre egiteko gai izan ez dela iritzita. 130 aldeko 122 botorekin, hau da, ekimena arrakastatsua izateko behar ziren 87 botoak baino askoz gehiago, eta ekitaldi horretan agintariak ez du bere burua aurkeztu hemizikloaren aurrean bere defentsa egiteko. 6 hilabete falta dira 2026ko hauteskunde orokorretarako. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepideetan ez dugu aipamen berezirik eta ostiral honetako eguraldiaren iragarpena Iker Ibarluzeak ekarriko digu. Egonkortzera egingo du eguraldiak ostiral honetan. Goizan oraindik hodei asko agertuko da zeruan, hodei hauek beti ere trinkoagoak izango dira Kantauriar isurialdean, eta bertan oraindik goizean zehar tarteka euri txiki pixka bat izango da, bereziki mendi inguruetan eta lurraldearen mendebaldean, hau da Bizkaian eta Araba iparraldean. Ego isurialdean aldiz, hodei askorekin hasiko da eguna, baina goizean zehar pixkanaka ostarteak nagusitzen joango dira eta eguerdi alderako eguraldi polita geratuko da. Arratsaldean Kantauriar isurialdean bertan ere ostarteak irikiko dira, baina zerua ez da guztiz garbi geratuko. Ego isurialdean aldiz eguraldi eguzkitsua nagusituko da egunaren bigarren zatian. Iparraizeak joko du, tarteka bizi, bereziki arratsaldean eta lurraldearen hegoaldean. Temperatura minimoek eta maksimoek antzeko baloreetan jarraituko dute. Minimoak 10 eta 17 gradu bitartean arendituko dira. Maksimoak Kantauriar isurialdean 18 eta 20 gradu bitartean, eta ego isurian 17 eta 23 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean eta altu samar dauden lekuetan emango dira. Altuenak aldiz, Erriberan. Ba, guzti hauekin galditzen gara, eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko Peia asteburuan. Berdin, eta gure partetik, joan aurretik agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, Inigo Asensio eta Goiuri Ezeiza, egunon? Egunon, Pegi. Heldu da ostirala azkenean. Bueno, nola aspatuko duzu zuen saioan ostirala datorrela? Bueno, kafe hartuz, kafe hutsa tartean Oiana Maritorena genbek Ziomara Ormaetxea entrevistatuko du, eta, dantzari eta koreografoa gehiago ezagutzeko aukera izango dugu. Gurekin izango dugu Alberto Gasteiz zuzendaria, Donostiako zinemaldia amaitu da, baina Euskal Zinea ez da amaitzen zinemaldian, eta Sitgesko jaialdian izango dute lehenengo emanaldia. Sarrerak agortuta eta singular pelikula, halako thriller, psikologiko, adimen artifiziala tartean kokatzen duena, aurkeztuko dute eta gurean izango da. Guk pelikula dagoeneko ikusi ahal izan dugu, eta spoilerrik egin gabe, arekin ariko gara, eta Goiuri Alkizan izango den biodibertsitatea eta etorkizuna erronka partekatuak ere gurean izango ditugu. Gainera, adituetako batzuk telefonaren bestaldean, eta tira, korredore ekologikoen inguruan, eta osnartuko dugu. Eta zuaitz lepatuen inguruan. Hori da, zuaitz lepatuen inguruan, eta hoen atzean dagoen kultura eta gure herriaren historiarekin ere, egingo ditugu hainbat minutu. Eta adi egongo gara, ea zer gertatzen den, ordu bete barru bakearen Nobel sariarekin. Hori da, azken ordua iristen ez pasaigu ziurren gure informazio zerbitzuetako lankidek ekarriko digute, Pegi, baina, uste dut denak ere adi, estandarik egon ez dadin, ez da? Horrela, izen arra hori gerta ez dadin Nobel sarietan. Bai, espero dezagun, eta nik omendatuko nuke jaso dezala hile horiak Nobel saria, baina jaso dezala South Parken azken denboraldi honetan osondo karikaturizatzen dabiltzala. Ez dakit ikusi zuen. Nik ez, enekien South Park emisioan zegoenik oraindik ere. Eta Pegi South Park zalea zenik. Jarraitzen dute, eta nik egia esan orain artean asko ez dut ikusi, baina bereziki Donald Trumpen bueltan zer nolako karikatura egiten ari diren ikusita ikaragarria da. Berez planteatzen ari dira Donald Trump deabruaren maitalea dela, eta deabruak ez du Donald Trump maite, deabrua berare Donald Trumpetaz nazkatua dagoelako, eta orain deabrua aurdun gelditu hemen da Donald Trumpekin, eta aurdun gelditu denez, deabru gaxoak ezin du iaz egin. Orduan pentsan oraino eraman duten humorea. Gomendagarria, Buelta batzuk eman dizkit. Bai. Ados Pegi, eskerrik asko. Asteburuan. Berdin. Eta gure partetik besterik ez joateko tenore aldu zaigu. Ondo segi, asteburuan zuei ere. Naiz irratia.